Kaixo arratsaldeon, ongi etorriak Donostiara, ongi etorriak Antigua auzora. Antiguan Euskal Herriko txapelketarik ospetsuena jokatzen ari da, ja bukatzetik gertu. Atzo lehenengo finalerdiak, gaur bigarren finalerdiak. Atzoko garraileak, gaurko garraileak datorren larun batean, goizeko 11etan finalak hementxe jokatuko dituzte. Eta gaur beste egun bat gehiagoz, sarrera guztiak salduta daude. Atzo emakumezkoen finalerdiak izan genituen, gizonezkoen promesa mailakoak, eta eliteko finalerdiak ere bai. Gaur beste finalerdi batzuk izango ditugu. Emakumezkoenak, promesa mailakoak eta elitekoak. Emakumezkoen finalerdian, Laia Salsamendi, Gerriko Gorriz, Naro Agirre, Gerriko Gorriz, bere atzelaria, Goiuri Zabaleta Leitzarra, Leitzatik azako adia ekarri duen, eta bere atzelaria, Andrea Kapellan, Errioxarra. Baina kontaketan hasi aurretik, hemen daukadan, pelotari izan nahi duen, gazte bat agurtu behar dut. Berak esaten zian, nik hitz egin egin zurekin. Alaia Roteta, zer moduz? Ondo. Zuk pelotan jokatzen duzu? Bai. Non ibiltzen zera pelotan? Zautan. Zarautzen? Bai. Baina zuk etariarra zera. Bai. Beti izaten da gure ofizioan gauzari zailena dela, ume bat elkarrizkatzea eta, bueno, hori aspalditik genekien. Baina zuk berezeki izaten zenean, nik itzen egin zurekin, Agirrerekin ibiltzen izalako pelotan. Bai, Gipuzkoan ite autopak eta neskana eta beak irakasle bezala gau. Oraindik oso umea zera, marrute dauzkatzen, noiz hasi zinen pelotan? Uste 7 urtekin edo, hola. Nun, getarian? Bai, gero ja zautza pasatzen zan. Ta Agirre zer da, zure egidolo da? Bai, bueno, nire irakasle bezala eta oso laguna. Zer erakusten dizu? Pelotan nola jokatzean da, nola eman berdan da, hola. Eta nola jokatzen da, nola eman behar da? Azkenen pelota ondo sartu erda eskuan ondo emateko, eta gaizki sartza alin bazu, bote erraru haitu. Eta partidak eta jokatzen dituzu? Bai. Non jokatzen dituzu? Leku askotan, frontoi askotan, herri askotan. Baina nun, ze frontoi zerretan ibiltzera? Getaian, Zautzan, Zumaian ebai, askoitin ibili izan naiz, eta beste askotan. Bazutan galdu guztatu zen irabazi, baina Agirrek esango dizu, importanta dela, jokatzea, gozatzea, galtzen baldin bada ez da zerre pasatzen, irabatzen baldin bada ere ikasi behar da irabatzen bezala galtzen, olako zerbait esango dizu, ez da? Bai, bueno, azkenen askotan galdu gozu eta hori ikasin behar da, batzutan irabazi eta, bueno, galtzeanean hortxe segu berda pozik eta irazteanean ebai. Gaur Naroak ez egingo du? Bueno, uste partiu zaila eukiko gula, ze Goiuri zona da eta Kapellan oso ona, eta, bueno, Naroak gutxi faiatzen da irazteu. Bueno, ikusten dut, asko segitzen dituzula neska pelotariak, Bai, bueno, batzutan telebistan, beste batzutan frontoitik, eta, bueno, ikuste dugu. Hemen Antigoko partioak ikusten dituzu? Bai, lehen urtean bi semifinala ikustea etorri ginean, aurten bi semifinala ez gara etorriko ikustea, ze oso goizo etorri berda, baina, bueno. Kamarari begira du, alaia hor, egongo da, Getari aldean eta hola, agurtu jendea, hor egongo dira. Bueno, eskerrik asko. Eta ea, hemendik urte batzuetan ere ikusten zaitugun pelotalekuetan, daia kantxan hemen txetxuri zantzita, eskerrik asko benetan. Bale, eskerrik asko. Bueno, aposteko izan da, esaten nuen, oso gilkizun zaila dela, eta hori kazetaritzan ibilik eranok badakigu, oso zaila dela, umeak elkarrizitatzea, eta kosta zaio, gure lagunari arrankatzea, baina gero benetan ondo moldatu da. Bueno, basaten ari nintzen, 3 partidu ditugula, Laia Salsamendi, 19 urte, jaiotze zerrenterikoa, 4 urte zerrenterik bizitzen, gero joan zen bizitzera Izabara, pelotari aparta.
Bere atzelaria, oraintxe izan dugun, neskato honen irakaslea, Gipuzkoako teknifikazio lanetan aritzen den, Naro Agirre. Goiuri Zabaleta, Garriko Urdinez da horrelaria, azeko adia ekartzen duen beti, Nafarroatik bereziki, Leitzaldetik gaur ere bai. Andrea Kapellan, Errioxarra, Logroñokoa, bere aita profesionala izan zen Miguel Kapellan. Andreak esan dit gaur ez dela bere aita etorri. Gero izango ditugu, bigarren partiduan, promesa mailako finalerdian, Igor Nazabal, Betelukoa, Mikel Leonat, Oiartzorra, Gerriko Gorriz, Urdinez, Ibon Ibarra, Ibarkoa eta Albaro Kanseko, Errioxarra, hementxe ondoan dokoguna. Eta azkenik nagusien mailan elitean, Oian Etxeberria eta Unaxa Beztegia, Xabiera Paulaza eta Oier Elortzen kontra. Eskarrik asko hortza beden guztioi, eta betikoa, mezuren bat bidali nahi baldin badiguzue, lasai bidali. Esan nahi duzuena. Irakurtzeko moduko baldin bada, irakurriko dugu. Baina batez ere esate baldin badiguzue, nun zaudeten, oporretan, etxean, lagunekin, tabernaren baten, mendian, zaudeten tokian zaudetela esan nahi baldin badiguzue, esan da eskarrik asko. Buenas tardes a todos, Onguietorri, Antigua. Bienvenidos al Antiguo. Bueno, agarraron ya larun bateko finala integida gaude, hogeita behatzian izango dira finala handiak. Ya estamos todos ahí mirando a las finales del 29 de agosto de este sábado. Goizeko 11:00 izango dira, será a las 11 de la mañana. Atzo jokatu ziren lehenengo finalerdiak, gaur berriz bigarren finalerdiak. Categoría guztietan, ayer se jugaron las primeras semifinales, hoy se jugarán las segundas semifinales. Eta bueno, ya aurkezpenekin hasiko naiz. Hemen lehenengo... Bueno, etorri gara gure kontaketatuakira eta amitze gaude. Julen Alberdi lagunarekin, lehenko gunean Txileko gora bera batzu kontatu zizkigun. Gehiago kontatu beharrik ez dauka. Arratsaldeon, Julen? Arratsaldeon. Zer moz? Ondo. Ez gea urrutia jun lehenko astetik onera. Atzoko partidok ikusi? Ikusi genituen, bai. Bueno, denetik komentatzekoa, ez da? Miren Arraizak eta Nara Gamindekondo irabazitakoa, bigarrenen sekulako burruka eta azkenenako Uner Ramirezek eta Ogeiza Pestegiak irabazitakoa, eta hirugarrenean huts asko Inaurgizega, baina irabazia Asier Balerdirekin jo 27-17 Zestau eta Bernalaren kontra. Atzokoetaz, zerbait azpimarratu nahi, Julen? Ez, orokorren partidu politiak, ez nahiko borrokatuk, lehenengo partiduen maitza nahiko etzan hain borrokatu izan emaitza, baina, bueno, peloteoa egon zan, borroka egon zan, baina, bueno, hor hasiera partetxon aguantatu zuen gorri, baina gero alde zuen da beste bik borrokatuko oso, azken partiduare 17 ezotezian jun, gero jautek asmatu zuen, da bai, bueno, azken partidun us batzuk egon zian, tanto politiak bai, eta, bueno, Bernaola beste behin asko gustatzen zitzaian ikusteko, kontuia ire bain ikuste, eta hauxe pixkat pena, bueno, Joanesengatik bere maila ezin izan zulako eman, ez? Baina, bueno, zori ondu irazle guztiri, eta haber gaur zen egirazte bat. Gaur bigarren eguna, Julen, ederra zatzen da gaurkoaria, azo bezalaxe, gero ez dakigu, ze pasatukoen, agazo partidu kaskarrak aterako dira, baina begera, Neskar mailakoa ere, Laia Sosamendi jaiotze zerrenderiakoa, baino Izabara joan zena 4 urterekin, berak bere burua Izabakotza jotzen du, beraz eradia Naro Agirre, Arroa Goikoa, Zestoarra, Goiro Zabaleta Leizarra azeko adria ekarri duen, eta Andrea Kapellan, partido polita dagoela, Bai, nik uste nahiko orekatu dala paperan gainen, ikusi narkoa gero frontegiare berexi da, baina bi aurrelarik oso teknikok eta neskan edite mailan punta-puntan dabiltzanak, eta atzelarik Kapellanek igual golpe gehiago eukiko Naroak baino, Naroak igual segurtasun gehiago eta frontegi honetan asko balio, bueno, ikusiko nik uste nahiko orekatu dengo gala. Gure ofizioan, Julen askota komentatzen da, dagoen gauzari zailena dela umeak elkarriztatzea. Umeak badakizu, bai, ez, ondo, gaizki, holako gauzak eta etorri zaiet, oraintxe ordu bete edo, ezakit ikusi nozun hor neskotxe batekin, alai erroteta 10 urtekoa, eratan ibiltzen dena. Bai, eta esan dit,
nik gero zurekin hitz egin eta, baita. Nik Naroa Gerrerekin entrenatzen eta, baita. Gipuzkoako zaera ziren teknifikazio planean, baina, eta. Kosta zaigu arrankatzea, baina, arrankatu duen, arrektu egin, nola ezagutzen duen, ume futbolista denak bezala bere idolak ezagutzen dituen bezala, honek denak ezagutzen zituen. Ni neskat daude ezautzen, pelotan Gipuzkoan txapeldu gelditua beha, nik Zizupilgo kluban parte naiz, nik entrenatzen dango neskat mutilak eta bertan izan nun, zitia tokatzen zaian behik asko jokatzeu, Gipuzkoako beradeko nintxunetakoa da, Bai. Posteko, esan gainera, bai Getaian, Zumaian, Zarautza jokatzen duela, hori izan dugu gure lehenko konbidatu. Protagonista gehiak zango ditugu. Partida hasi da, eta tanta jokoan da. Sasamendik atzean, Kapellanek eraman. Sasamendik gutxi. Ezkerrez, Naroa Gerrek. Zabaleta Goiuri. Naroa. Kapellan. Seitik Naroak. Kapellanen pelotak adarik gaina da. Bote tentea egin du, eraman Naroak. Goiuri. Ezkerrez aire txokan utziteko aldaiak. Atzera Goiurik. Egirre. Zabaletak eskuin izateko. Ezkerrez Egirrek. Kapellan. Lauti zetzi pelota txokora ondo. Ezkerrez Salsamendi jaso. Zabaletaren pelotak adatzera. Goleaz Agirre. Zabaletak aukerako pelota txokan moztu. Ezkerrez ezin jaso. Aldaiak. Lehenengo tantoa. Goiuri Zabaletak egin duena. Tanto burrokatu eta politia juelen. Bai ikusi dugu, Kapellanek pare bat pelota zosku oso bizikoa da. Baina hemen rebotean jatzea zaila da. Pelota egin ez dure askotiatzen lurren da gertuatu bai, baina ez da jatu orduan hemen reboten lekua Alimakaroak apatapa jarkia txiko zaila edute zait eta zandakoa partiu gorra nontek izango dela. Atzo Arraizak aminde lortu zuten garipena eta garko irabazleak hoien total jokatuko dute larun bateko partiduan. Azte doia dauzkanek amindek, Bai. Atzelere izateko edo zintokitan dugu moldatzen dena, defentsa joa, aurrelari jokatu barra lima delen dugu moldatzen da, aparteko pelotaria. Nun batxe, Txile neon gilan urzi hartuta kontatu zian zeuze, atirane oso abila omen da. Nun batxe egitze omen da eta kompetitze omen du zeuze eta oire ondo ematen. Eraukizkoa izan da, herrikiruak ere asko baita egitu. Bai. Tanto jokoan da, Goiuri Zabaletak atzeratu. Agirrek, bozetik eskuinez. Goiurik ezkerretxekoan. Ezkerrez atzeratu Salsamendik. Kapellan. Eskuinez etxi. Ezkerrez eraman Salsamendik. Zabaletaren pelotak adatzera, luze jokotako arrimatutako pelota Agirrek ezin eraman. Bieta huts, bietan, Julen, Goiuri Zabaleta protagonista. Izi, eman dio, hor, Lauterriko marran jogu eta pelotak tira indu. Honekutan ote inezkeo eta Goiuri meritoa izi eman dio eta espero orman itxatxita gatu zailo Naroa oso zaila zuen ekartzeko tanto. Goiuri Zabaletaren zakea, errebot ondotik eraman Naroa Gerrek. Goiuri ikirutik, arrimatu pelota, ezkerrez Agirrek. Kapellan, iruteritik utx. Ez zuen pelota txarra, Julen. Baina oskuiz Kapellanek aldutakoa eta markaga joan bat eta bi. Ez uste nahitan jotakoa izan danik, Piskat pelota jan indu. Batetik aurrera ondo harrapatu eta lehin dio Zabalea txapaztia jontzaio. Gainen izan baliz tanto izango litzake, baina... Esan dakoan, mezuren bat bidali nahi bali madik uzuet, zaude tokia zaudetela, lasai bidali. Sakarekin egin dako tantoa, Laia Salsamendik ateratako sakeak etxost egin dio Andrea Kapellani, honek ezin izan du eraman. Ego beta egeztu izan. Sakea Laiaren zat. Zu baldak izan dagoen, horra tantoa. Sakez egin dako lehenengoa, Laia Salsamendik. Bigarrena. Bigarrena, barkatu, bai, bigarrena. Baina nahi eta bota Zabalea, Imandio eta hau bai. Julen zu asko bidei edo gizona zera. Baldak izan dagoen Iztapalapa. Bai, lehen urten izan ginean. Mexikon izan zinen den? Mundiala jokatzen. Zonboleko mundiala. Eta?
zer dago, pelotarako zaletasun handia? Pelotarako zaletasun handia bertan? Han izan zen mundiala, eta bai, hango Mexikoko ez bana, oker ez bana bilbeintzat, Mexiko DF, Mexiko hiriko barrio bada, eta han montatu zuen, lehen urteko azaron izan ginen Euskal Selekzioa errepresentazio mundiala jokatzen, karten Naroa Agirre jokatzen ari dana Euskal Selekzioa. Hango inor ezagutu altzen nun? Bai, bertako... Ezagutu altzen nun Cesar Acevedo korriaran? Hola izen ez dakit. Oraintxe bertan Cesar partido segitzen dira. Bai. Cesar, un abrazo muy grande desde Donosti, que ya sé que estáis ahí en cada partido. Bai. Un abrazo, Cesar. Afizioa bazan, guri egia esan oso ondo tratatu ziren hango guztik. Ni mesoa bidali dugu. Eskalazio oso onak zian, da fronboleko bi kantxa intzituen mundialeako, eta oso gustora izan ginen. Laia Salsamenditako Juri de bertan zian, Espainiko selekzioan parte zian, da Naroa Euskadi errepresentatu zen. Da, begira, hau Mexikotik mesoa bialtzen eskertzeko da, ez? Zertasun ematen dituen gaur egon dauzkagun teknologiako kontu hauek horrelakoetan egoteko. Ara, pena, Laia Salsamendikatzen jarriteko pelota gutxigatik, baina kanpara joan da. Eta partiduko bigarren berdinketa, bina egon dira eta 3 daude. Aukeronak ematen dituela pelotak erruntzat anuntzia biltzeko? Bai. Gozari pozgarrena horixe, Ni honien ez jatuko egia esan. Aukera aukiet... Antiguelare bat gustatu zen da, baina Mexiko eta Txilera, Baitare. Baina Argentina tokatzea gute zaigu. Jazta. Urtia tokatzea zaigu barkatu egurrin, da, bai, 60 bat... Selekziotik 60 bat pertsona guazela, bi arrogotea. Agarra pelota zaitu. Hemen, buelta eman duten markagailuari urdinak galtzen zeuden 3 eta 2, eta orain irabazten ari gira 4 eta 3, Kapellanak atzea jarritako pelotari esker. 4 eta 3. Hauke, Goiuri eta Laiare Espainiko preselekzioen daude. Nik uste bitako bat edo biak han izango dira. Argentina izango dira. Ara, txokan ontziteko pelota Naroa Agirrek ezin izan du jaso. Goiururi apuntatzen diogun tantoa da 5 eta 3. Irabazleak esan dako, Arraiza izango dute aurrelari kontraria datorren larunbateko finalean, eta Arraizarekin Gaminde Laukizko pelotari handi. 5 eta 3. Goiuri Zabal eta Sakera. Eta Goiuri nena izen boda da zego. Eta zintzirikatu eta zegoen panela pelotari izenarekin dena hankaz dela botan. Agirrek, lauteretik ezkarrez. Bigaina pelotak da, garra. Erreboteko zuru ondotik, ez hilera ban. Naroa Agirrek, Kapellanak egindako bigarren tantoa, eta juren, lauta usoko partzela. 3 eta 2 galtzen egon, irabazten egira 6 eta 3. Goiurik eparra itezun, txalo itezion bere bikoteai, beare harrituta. Nolako. Hor da Goiuri. 17 urterekin ez hasia duen. Egin dio sakean Agirreri, eraman egin dola ere. Ezker Goiuri txakora, txapa. Agarra zan bat. Goiuri galdu duen lehenengo pelota, markagailuan 4 eta 6. Aizuk esatu zen Goiurik 17 puntu guandik. Emateu ja... Pelotaria da, Ja emateu ja veterano txatu. Plazan egoteko denetareko balio duena. Bai. Lagun arteko ere, bai. Bila da, bai. Bizkaian ere trebea. Sake Laiak ateratakoa, ezin izan du Kapellanak erantzun. 5 eta 6. Laiak sake egindako 3. Hortxe ari dazbatzen, Julen. Egin dituzten 5 tantotatik, 3 sake egindako. Binako berdinketakoa, 3 eta 2, eta azken hausia 5 eta 6. Ezin bizi egitea, akatzea botea oso ondo eraikeio eta eman ikio eta Andrea Ilanak ematen. Boteako eskorra egin dio, baina handauteko du sakea. Kapellan. Salsamendik iruten dira. Kapellan, 5 ezkarra zazu. Laia pelota Bilal laugarren kuadrola.
Kapellanek lauteretik. Naro Agirre. Eskuinez kapellan jetxiz. Laia pilota bila laugarroko dago txakora. Goiurik aukera, zabalera gurutzatu. Laia korrika dator, zintaso. Merito Goiurena. Gara. Ezkerrez, azpitik. Zazpi eta bost. Hor zaila, Goiuri tankera hartzea. Eka bain lezake, oan bezala azpitik zabaldu. Eak etun espero, eta baina eman indio, Ja, baino... Eritua, terziara. Zazpi eta bost. Zakeak Goiurentzat. Post ematen du ba. Beti ematen du post arteokora tortzeak. Partiak kontatzera zer esan ez. Baina ikusirik, pelota zalek zerantzun ematen duten, hemen pena da, sartzen direla, zer beste eun lagunentzak tokia balego, denak etorreko ziren, eta pena horrexek ematen dira Julen. Beste berreunen beste sartuko liakela. Bai. Kontu iragertuatzen nahi hor kanpokaldera begiratuta zuti dago jendea partiari begira. Bai. Eta sartu ezin izan duna fundana Baita, edozein taberna hori eta guztea. Eskerrak alde hori daukagu, buena. Telebizaz jarritzeko moduko aukera dagoela. Bueno, 8 eta 5, azkenengo tantoak, Goiuri Zabaleta sakez egindako izan da. Arba jokoan, Kapellanak ezkerrez. Agirre. Zudik. Ezkerrez Kapellan utz. 6 eta 8. Kapellanek galdu duen bigarren pelota. Oidea lauak, esan nuke. Ereak hor, ezkerrez igual geixo sufrituko. Gantza hundiak alatan manitxeioa, eta horrik erra bilatu eta laukura egituek laiak aurre bukatzeko, baina... Laiak egindako 3 tanto dauzka, Itlak sakez eginda. Eta hor da laia sakera. Sake guruzatu da, ondo sartuta berman, erreboteko zuru ondotik, Kapellanek ezin eraman eta laguarre ematen sakez egindu. Eta tanto batera jarri dela Julen, 7 eta 8. Bai, ikuste da, Ja, ez dakit gehienez 3 bat tantoko alde hartu horri urdinak, horri bertan dira gainen da... Laia Zazamendi sakera. Ordoa. 19 urteko neskatuak intentzio guztiarekin zabara ateratakoa. Kapellanek eraman. Zazamendik boti boleoz. Goiurik txokora. Zazamendik ezkarra zezin. Meritoak Goiurena. Bederatzieta 7. Leitzarrak esakez egin duen 5. tantoa. Txokon ondo harrapatu hor, ezkerra horma sartu jo. Txapa ez du nahi bilatu izan, edo, bueno, batik horaxo fina deja da, baina ez dut intzaio. Baina batek esaten digu, haupan aro, beste batek ere haupan aro, eta beste batek agur bat Zumaitik. Atzoko partiduak ederrak, atzo bertan nintzen, eta gaur etxetik atzoko partidua bezain besteko izaten baira, onak izango baira. Eskerrik asko hori zaten eta gurekin harremanetan jartzagatik. Eta zuetariko edozinek zarbait esanik baldin badu, lasai esan. Tanta jokoan, Naro Agirreren pelotak adabana da. Kapellan. Laiak utzi. Agirrek eskuinez, azkarre bajo atera da. Goiuri Zabaletak irutik Zabalera. Laiak utzi. Eskutik atera orduko ikusi dugu, pelota hori Julen. Zapazpira zijoa da, 10 eta 7. Goiurik ezkertzearra ez du erabat gurutzatu eta laiak atakea pasatzeko pelota zen, baina ez du gozatu alde indio. Etik urdinak dira. Goiuri, zaka ateratzera. Leitzarra. Zake luzea, gurutzatua, Agirrek erantzun. Goiurik 3. errotik eskuinez eman. Arrimatutako azkarrez Agirrek atera. Kantxa ardian botean, Kapellan. Dautik, pelotak da bikaina, errebotetik urruti ez da izango. Errebotatuz, ezin eraman Agirre pelotari, Kapellanen merituz. Eta nuntzea, benetako zula dukagola Julen, lautantako aldea, 11 eta 7. Unboa eskatu begorrik, kusi be. Eta batzuk gerrekan egitu lagunik eta... Aita hor, Kapellanek ja 3 bat errebote eskatutu, Ondo hori da, Oskar izai ematen. Bazotzen hori da. Eta hemen beti zaten dugu. Pelotalekoan hainbat laguntzaile baditugula. Eta Antigua osoan ditugun tabernetan zer esanik ez. Zaketu, pasatu zera baino. Batez ere hemen ondoko bodegoian, hor beti ikusiko duzu. Bai, jendia hori zeta. Jendea hemen dagoena
gustora dago, baina nuntza etorri izin dena, hankanpan gustora baita ere. Lagur bero bat bodegoikoei, malandrinokoei, oleioz, zarika tabernakoei, zer esanik ez aspaldiko, urgain atzoetxita genuenak hor zabali dago, Teresatxo, Bentaberri, hor zaudeten pelota zare guztiei agur bero bat eta ze esanik ez, zeuen etxe, mendi, opor giro, zaudeten tokitatik zaudetela, hor zaudeten egin. Ezkerrezak erantzun duen aroa gerrak. Ezkerrez Goiuri Zabaletak eraman. Goleaz, Laia Sozamendik. Goiurik ezkerrez, gora. Goiurik galdu duen bigarren pelota da. 8 eta 11. Laiak golea latzaraka, neki. Baina ikusiteu. Jako pelota atrik atakatzea pasaba, eman indio. Laia Sozamendi sakera. Sakarekin lautanto dara mazazaba izki. Joan dauzkaten gorriak, dauzkaten 8-etatik, lau sake segina. Intentzio guztiarekin, sake zabalera. Kapellanek ezin eraman. Eta beheratzetik sake bot, ez dago gaizki, Julen? Beheratzetik da, neka. Bai, ikain jutea da botia esan dakoa. Marti daikile, manikile mugitzen nahi da, saken pelota, baten txokoa luze, beste motx, zabalen ateakin saketatik gana askotanto. Ondo, irabilatzen. Sake Laia Sozamendik. Zabalean botekin, sake guruzatua, bikaina sakea. Eraman ezkerrez Kapellanek. Sozamendiren pelotak adatzera. Bostetik, Kapellan, Agirre. Kapellan lautaretik, edarra pelotak da. Agirre zeitik. Goiurik utzi. Kapellanen lautik etzi. Eskuinez Agirrek, goian baina barruan, Zabaletak irutik. Agirreren pelotak adaiona da. Kapellan. Ezkerrez, Laia. Goiuri txokora. Zarzamendi jaso. Kapellan lautaretik ezkerrez. Zarzamendi tanto peloteto jokatzen ari dira. Lauteretik eskuinez txokora Kapellanek. Ezkerrez Zarzamendi. Zabaleta pelota bila, gaintzo Zabalena, ez jaso. Laia Sozamendik meritoa Goiurirena, eta partiduk 12 errentan da urdinentzat. 12 eta 9 irutantoren aldea. Ondo, aiatua Laia, uste nukak gozula, oso ondo zabaldu Goiurik eta prezea politia, ondo aiatua eta gara ez da usta behatu. Esan dugu lehen, hemengo garaileak larun bat goizeko 11etan finalean Arraiza eta Kaminderen kontrako neurketa izango dutela. Zein izango den gaurko garailea ez dakigu. Momentuz, bitan ternaldearekin Zabaleta eta Kapellan irabazten ari dira, orain Goiuri Zabaletaren dejada txapaztira joan da, eta Garriko gorriz ditugunak bere 10 gartan egin dute. 10 eta 12 Julen. Naroa asko uzatzen nahi zaite, ez da Andrea bezen kotzalia igual, baina partidu eusten nahi datzen, eta izaiatzen bate, eta... Kapellanek ezkerrezaka jaso. Laiak gai txokoan aukera zeukan, ala ikusi du berak ere, tanto egiteko aukera, baina bodateko dejada txapara gontzaioa, eta berri irutantoko errenta urdinentzat 13 eta 10. Urte txarra, ondo botatzen. Hemen ez minutu partida hasi dela. Gaudakago 23 tanto atzoko nesken partidu asko zera motelagoa izan zen, nek ez da ritmo bat dauka, bizkarra jokatzen ari dira. Agirrek, justu erantzun dako sakea txokora. Zabaletak, Zabalera. Laiak txokora, ezkarra Zabaletak eman. Sozamendik. Eskuinez atzeratu. Kapellan, bostetik eskuinez. Sozamendi. Ezkerz Kapellanak jaso, gorriak orain tanto dominatzen aukerako dauka Laiak. Zartako atzera, boleaz Kapellanak eraman. Laiak ez aukera bat. Giparetakoa, ederrotera zaio. 11 eta 13. Giparetako ederra, Julen. Bai, larri zan, Negarrez ailegatu da txapa gainera pelota, baina... Dotore nahi beira, begitu nahi zaber. Ona txarra irikuzitzaion emantzun, da... Hemen dako gu, errepikapena. Larri baino, ematen. Polita izan da. Zalantzarik gabe txapa gainean izan da. Laika Sozamendi izakea. 11 eta 13. Zakea, guzti ondo oteratakoa. Erreboteko zurutik, Kapellanek... Ezin. 12 eta 13.
Sakearekin ari da, Julen mina handia egiten, Egin dituzten 12 tantoetatik 6 sakez egin. Erdik sakez. Bere meritua guztiz, baina bizi hilarra goteko zuen ezkertuak esartu du. Sake alaia Salsamendik. Laugarren kuadran bote egin, sake atera. Eskuinez Kapellanek justu erantzun, Salsamendik indartzu atzeratu, pelota loratua dator. Kapellanek eskuinez. Agirrek zetik. Justu liberatu dogoitik. Kapellan. Bosterritik Agirre. Eskuinez Kapellan. Agirre. Goiuri. Golearik aia Laiarena eta Amairuna. Goleak da, Partideko 3. berdinketa, Julen. Aspaldia berdinketarik gabe, binako izenduko horrena, Irunako bigarrena, hortik unuz nagusi izan dira markagailuan urdinak, baina horrein begira Amairuna. Baina, tibizi sartu golea bilaiak, txosta bilatuz eta asmatu. Baina urdinak denbo askatu be. Utxartea, partideko lehenengoa askatzen dutena. Zaila izan den askota komentatzen dugu Julen, hemen pelotakin asmatzea. Ez bakarri promesakin, eliteekin, emakumazkoekin ere bai, baina asko gustatzen elizezkiete dazkogon pelotak, ez dakit zuri. Nire bai. Atzo, promesatan, igual, nahi guztuako frontoientako... Aurrena partiduetan ari nintzen orain, neske partioan. Untan oso ondo, oso egoki egituz ezkit. Eman ezkio ondo gozatuta, asko eman ezkio, uste, errebotea jatzea ala eta hori politia, frontoientan errebotea jatzea, baina oso egoki egituz ezkit. Pelotak oain arte ikusi duna bintzat, eston lau izango ditu pentsatzek, eta igual baten bat aldatuko, baina nik uste denak antzeko izango dira eta oso egoki jokatzeko. Amairuna partidua, Laia Salsamendi zakera. Atera du, zate luzea, bosgarren kuadran bote egin jarri, Kapellanak eraman. Agirre, beharra pelotaka. Kapellan bostetik. Agirre. Mari lotuta pelota hor dotor, atera de pixko, eskuinez Kapellan. Eskuinez Agirre. Lautik ezkerrez, Goiurik. Kantxo Laiak binik egin gabe, Goiurik atzeratu. Agirrek bosterritik. Kapellanen pelotaka da, ona da. Bostean bote egin. Agirrek eraman. Goiuri pelota bileta, Kapellanin laguntzera, iruteritik ezkerrez ondo atzeratu. Agirrek. Goiurik 3. kuadrotik. Salsamendi. Kapellan. Boleaz, Salsamendik ederra txokon eta tanto, bikaina. Este golea bat, Ederra, Julen. Konfiantzan handiak gaur, labiak... 14 eta Amairu. Katezko zizkidu ikusi dugu, baina irutik sartu da, baina gatzea eran dugu eta barekin, etxintzaile gure. Jokoan egin duen lehenengoa da, gainerako 6ak sakez egin da zeuzkan, pero zira 7 Laiak egin. Bai, aurretik goleak bat jogu, Iñaki, bigarrena izan du goleak. Bigarrena. Bai, bigarrena. Ez dio meritu izan kenduko Laiai, Ez. Horain Zabalon txuteko pelotako Juri jaso. Agirre. Kapellan arrimatutako azkarrez atera. Salsamendi txokoan moztu, tanto. 15 eta Amairu. Ondo Laia, Bairari da orain ematen zuen burruka gehiago izango zuela Goiurirekin, Goiurik asko jodu atzera beti Agirre menderatu asmoz, baina erabakitzeko aukera duenean sakearekin defentsan ere bai, eta erasoan erabakitzeko aukera duenean asko ari da Laia asmatzen. Bai, hormariko, zebaileno bat, goleat, dejabaz, bueno, hondik ez da bukatu eta Goiuri seguru saiatuko laurre hortan, ez tanto batzuk egiten. Salsamendi sakera. Zabalera atera duen sakea. Kapellanek balekoa erantzun. Agirre lautik ezkerrez. Goiurik aukerakoa. Indartzu azeratu arazoak Agirrerentzat, erreboteko zelu lautik ezkerrez. Ondo! Hora. Goiurik atzeratu. Eskuinez Agirre. Goiurik irutarritik. Ezkerrez Agirre. Kapellan. Eskuinez Agirrek eraman.
Goiurik iruteritik Zabalera. Aire Sasamendi ondo. Goiurik atzeratu. Agirrek botera jokatu behar. Nahiko behartuta baina eraman du. Goiurik atzeratu. Agirrek arazoekin segitzen du. Defensa landa ginez botera ondo eraman du zitik. Goiurik moztu. Sasamendik ezkerrez jaso. Kapellan. Iruteritik atzera. Eskuinez Agirre. Zabaletak. Agirrek bote txarra egin dio ondo moldatu da. Kapellan. Iruteritik jetxi. Laia Sasamendik ezkerrez atzeratu. Kapellan atzeraka korrika ondo jarri da eskuinez eraman du. Laiak atzeraz du ondo pelota txokoan ona da. Zabalera Goiurik. Jaso Sasamendik. Goiurik atzeratu. Agirrek ez zileraman. Goiurik egindako zazpigarna. Hor bokatu da. Gorrien bolada. 5 eta utxeko partziala egin dute. 13 eta 10 galtzen zeuden. 15 eta 13 jarri gira. 5 eta utxeko partzialarekin. Orain 14 eta 15. Goiurik. Tanto bikaina ikusi dugu, narro asko kargatu du. Jabukara konekatu da zela esango nuke. Hone mutu Goiurik pelota. Sakea Goiuri Zabaletak. Orda Leizarra. Zabalean bote egin. Sake atera, sake arroa. Kontuz, pasa. Amaseita amala. Ez dugu beti asmatzen, baina askotan frontizitik ikusi. Kontuz. Badazpadata hemen ala izan da. Sakea segindako falta, luze, amaseita amala. Sakea klabea zen, Sakea beste bat. 17 eta 14. Sakalekin sekurako minek duten ari da, zazpi tanto. Sakarekin zazpi. Eserra da, Goiuri, ikuste, gure burukine. Sake horrekin botak abiliko da, eta denbo askatu da. Bere eta ere badu. Goiuriri nahiz, Goiuriri nahitak inen. Baduela zer esana, bai Goiuriri, bai Andere Kapellani. Segurunik beraik ere jakingo dute zekin dute, baina kanbotik garruz ikusten ditugu, ezta? Batzutan jaki pentsatzen dugu, azkenen kantxa barrun pelotari bezala igual bakizu zein, baina kanpotikan igauz argi esatiak launik egie pelotariri, gaina kaso ditan pentsatzen dugu, ja beteran otzat azkau, baina sandako aleno, oso gazte dira, eta kanpotikan ikustean transmititzea barrun gaun aire batzutan ia ondo dago. Ikusiko dugu, Goiurinatiak esandakoa betetzen den eta balio dien. 17 eta 14. 3 tantoren aldea. Partiduan, beren alde, Julen, Gorriek esan duten aldetik gaundiena. Ikusten duka, urdinak izan dute, beretzat irudendako aldea, ara, eta horrein lau. 18 eta 14. Eta Sakearekin sortze, Julen. Asko da, Kera jarri da. Txapeketa ondako marka. Bai. Ez mutiletan, ez emakumezkoetan, inork ez ditu egin Sakearekin zortzitat. Horreta sortze minutu dira, partida hasi dara. Sake hau ekartzeko igual izango zen, baina txostin dio, eta denboan jartzeko, eta... Arraiza, zakitamen izango dugun. Atzo finaliza izan genuena, beste mitxa gozoka dugulako, eta izurungo pelota eskolako, eta handigoko pelota lako, oso oso dugulako. Segurenik egin da, kanindek esan zian atzo etxetik ikusiko zuela, eta horiek ere, hor dago, zeinen kontra izan duten larun bateko finala. Momentuz, Gorri begira, Laia Sasamendi eta Naro Agirreri. Laia txokoan, Zabaleta bigarren kuadrotik. Sasamendik ezkerrez. Kapellanek iruterik gutx. Ez zuen pelota horrek aparteko zaitasun egin 19 eta 14. Ez, ondo gutu Gorri pelota, baina Goiuri guzti zaio. Eta zerretin da, eta txispara isen dutare, eta defentsan pelota latza jaso. Andrea ikuste dugu ez dakit nekatuta, konfidantza galduta. Eixo lutxoitea nahi da, eta Laian sakekin da lutxoikin, Gorrik aldein duen, balte gaino. Sakea Laia Sasamendik, sakearekin zortzi tanto da zerbait. Sakea luze eta Zabalda, motibo leaz, Kapellanek ez zileraman, beheratzi garna. 20 14.
Sakearekin bederatzi. Bai, baina meritoa, Ikain, dira sakatzen. Itu azkar doa. Indaten, sake estartu asko ditu dago. Sasamen egin sakea. Zeite kapellanek eraman. 34, zeitantako arrentako horrientzat. Sasamenik azeratu. Kapellan. Ezkerrez Agirrek eraman. Goiuri pilota bila irugarren kuadrora. Ezkerrez Leizarrak. Agirre. Gozetik eskubinez. Ezkerrez kapellanek jaso ez du txarra laiak. Bigarren kuadrotik luze jokatu. Zotamanoz eraman Goiurik. Sasamenik biparetakoa. Laia ondo jakatu da, txokora Ezkerrez laia jaso. Kapellan. Lauterritik. Ezkerrez Agirrek eraman. Bigarren kuadrotik azeratuko Goiurik. Agirre, gora, goiko txapa jodu. Naro Agirrek alduten bigarren pelota. 15-20. Zein, dudanik Iñaki esan de defentsa latzak alata, utxo indu, baina hoxe pentsatzen Bai, baina onda defenditzen, Bi utxo indako esan da Bai, bi bakarrik. Eba, partidu horra asko haidia Urdinak beha atakatzen da, bi utxo indako bakarrik, ditu handia, partidu latzak. Goiuri Zabaleta sakera. Atera du. Eskuinez Naro Agirre jaso. Goiurik. Bigarren kuadrotik moztu txokoan pelota, jaso Sasamendik. Goiurik airez txokoan. Laiak txokotik txokora. Kapellan dotorratzu. Bigarren potea dio Mikel Txaperenak. Meritua Laiarena. 21-15. Laia Sasamendi diretzat azkenengo sakea. 32 minuto partiduak. Zenearen txalo artean ondo Laia. Zaka atera du, Zabalera eta atzera. Botiboleaz, Kapellanek, eraman du. Sasamendi. Goiurik irutarritik. Naroak. Kantxardian botea. Kapellan. Agirre bostetik. Lauterritik atzeratu. Kapellanek. Agirrek eraman. Goiuri, Lauter diren joan da Kapellani laguntzera. Sasamendi. Kapellan bostetik. Agirrek ezkerrez goien baina barruan. Eta pentsa, Julen, Laia Lauter diren jo Kapellani laguntzera. Bai, Goiuri, bai. Atzea eta atzea iria. Naroan bila, naroa ikustu, ez da, eroitzen nahi. Bai, oso ondo hori da defenditzen. Uitat eta masei amagoz galtzen da, Goiuri agian bixe. Aurrean gehiago arriskatu behar. Aurren gehiago arriskatu behar dukela, bai. Zabalare ez du asko bilatu baina arte eta hauxe, muitu pixkat eta, arriskatu behar. Eraman, justu, ez. Eraman nioen, Mikel Txaperena epaileak esan du ez. Ez zuen asko falta honi izateko pelota horrek, baina hor gelditu da. Txapa gainean hil da. 16-21. Nahi guain ez dakit pelota aldatuko guen Goiurik eta Andreak. Deitantu ingarritu jarraian da mauze. Egin arten itziken egia. Zentzabikin aber, berdinagin jarraitzea. Ez dute egin gizun erreza ez. Goiurik egindako 7 tanto dauzka, Kapellanak egindako 3, guztira 10. Galutakoak Laiak 4, Agirrek 2. Agirre saka erantzun du. Zabaletaren pelotak adatzera. Airez eraman Sasamendik. Zabaleta txekoa. Jaso Sasamendik. Hirugarren kuadrotik Goiurik. Kutxarra Laiak azze pelotak ada jo duratzera. Bortizki emanaz. Kapellanek ezkerrez eraman. Sasamendiren beste pelotak ada batatzera. Kapellanek bere bai. Sasamendi txokora. Bada Goiuri Zabaleta. Jaso. Sasamendi boliaz etxokora. Bukatu da partidua. Azkenenako Sasamendi. Neurketan Jano eta Jabe. Naro Agirrek egindako defentsa bikainarekin. Eta finaletako txartela 35 minutuko lehiaren ondoren. Julen. Aitzakiarik ez dago. Neurketei begiratzen bali badiogu. Norreka gehiago espero genuen, baina
batetik Laia Zazamendi dezakak erabaki horrak, bestetik Naro Agirren defentsa ere zer esanik ez, urdinak ezin izan dutela besterik egin. Bai, eta jo goita jamasein ikusi dugu, ez? Partia oso borrokatu, batzuk esan dago, asakez, hain ez dutanto erabakitzea hoxe gertatzea, ez? Maitzan, ondo duz gertatzeala, baina, bueno, lauak ondo atxuiala esango nuke, ez dakit bakoitza beburuan zelan ikusiko, baina azpimarratuko nuke, hoxe, zuk esan dako, sakez indako tanto guztik, Bederatzi. Laia Zazamendi sakarekin egindako bederatzi, Goiurik ez du bakar, ez, Goiurik bat egin du sakarekin, gero beste saka bat luze atera duena falta, tanto bat eta falta bat. Baita aurren elaiak poleak indamina indio, eta oso ondo atxola esango nuke bizi batez eta Naroare oso pelotaria eta esan dako, azkenen oso gutxi utxein du, asko heldu dio partidui eta horretik irazi gula iritzu zait. Uzia ez du tardetxo bat, Julen protagoniste mila noa bertze kontatzen diaten. Bainaki. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Bueno, protagonistekin ikauteko ordua eta lehenengo konbidatua Pozzi dator benetan zatoz. Kamerari begira, Naroa, zorionak. Eskerrik asko. Begiratu hor kamerara, ze bate-mate egongo da. Zesto arro aldean da, nomaiten egongo da zure lagunen bat, familiakoren bat, ez da? Bai, atxilak eta atxi amonak ikusten nahi dira bintzat. Pozik, oso pozik ikusten zaitut. Bai, partida zaila eta dugu aurrea. Hasieran pelota bizia eta due bestiak eta, ni horratzean sufritzen ibili naiz. Kapeianek eskubiz hartu zuenean rebotea 3 bat sartu dizkit. Baina, gero Laiak sakezen mina handia egin du. Eta gero ja bukerako esango nuke, pixia partidatik gogata igual kapeian. Ez da erreza hemen defenditzea, baina gaur sekulako defentsa, ze Goiuri berak ere aurreko korretan gutxi arriskatu du, asko jodu atzera, eta kapeianek zer esanik ez, sufritzateko zizula. Bai, gaur egia esan sufritziateko azait, hasieran hori esan detena, bestian pelota bixiakin okerro ibili naiz, gero gure pelota pixu gehiago zekan eta gutxi bat atzezan, orduan horrekin defenditzeko komoda eta errazo. Piletaleko askotan jokatu duzu, askotan ibilizera, Antigo berezia da. Bai, hau gaina honek historia asko daka, eta frontoia behare bajua da, oso zabala da, orduan ja jokua asko aldatzeko horrek. Eta gero pelota zaleak. Bai, hori, ikusten ambientia gotea, ezaten bezala honek historia asko daka, izena daka, eta hemen jokatzia plazerra da. Garantzi ikusten zituan gainera, jendea zugana etorrita zurekin jargazkiak adera nahita, Familikoak. Berdin da. Bai, oso guzta. Aizu, partida zi aurrez etorri zait, Alaia rotetan eskatxo bat, Getariarra, 10 urterekin da, esan dit, ni zurekin hitzekin egin dut. Ze nik agerere buruz hitzekin egin dut, eta zer bueno, beti gure ofiziera zen dugu, zezaila den umeak elkartzatzea, eta oso ondo moldatu da, eta esan dit, zurekin nabilela, eta hainbat torneotan nabilela, eta harritu naiz, 10 urterekin zue guztiok ezagutzen zaitue. Bai, kristona afizioak, oin, bigarrengo urteko alebina da, baina aurreko urtetan da hola, topaketetan da batea ibiligia, eta hauela ezagutzeu, pelota jendia behen kintakoa eta zaharrauak bai, neska pelotan ibiltzeanak, eta oso guztua dakan afizioakin. Ez dugu esan, baina zu federazioarekin ari zara lanean? Bai, neska pelotaiakin ibiltze geha, hor astero teknifikazioetan, infantil da kadetiakin, eta gero kategori txikienetan, Benjamin da Lebinetan topaketak ematetu. Bueno, larunbateko finala, Arraiza Gamindaren kontra.
Bai, beste partida. Atzoka ikusi altzen Bai, ikusi nun. Beste partida zail bat, Arraizak Sakia atze jartzezun eta hor, hemen nola rebotia gertu da, Sakia arrestatzako orduan lana duko ditut, baina, laiak airez lagunduko ditut, eta, gero araz esanik ez, kiston pila emate jo. Eta, ikusiko da bertzetatzen. Suerte laro materako. Bai, eskerrik asko. Ea, protagonistak egia gortu behar ditugu. Laia, lehenengo tantoetan kosta egin zaie. Laia Salsamendi, Arratsaldeon, begiratu hor kamarara. Arratsaldeon, zorionak. Bai, mila esker. 11 eta 7 galtzen, 12 eta 9 galtzen, baina sakearekin azter sekulako mina egin duzun. Bai, usted... 9 apuntatu dizkizut, zakit. Usted gako hor pixkat ondala, ikusi dugu hori, kapeian atzan pixkat inkomodozola sakekin, eta gehien bat hemen zabalean, gaina pelota, bastante ateatze zen, eta bai, egia esan, espero baino min gehiago indeu sakekin. Lehenengoetan, esan dakoa, Goiuri ondo, Andre Kapellan zer esanik ez, asko kastigatu duten aroa, baina gero bigarren partean erabat nabarmentu zerate eta nagusi. Bai, uste eta hasieran saiatu dela pixkat, igual ni partidut ateatzen eta atzen kargatzen partidua, eta ikusiak Kapellanek ze kolpeak anorratzen, eta ikusiet ez banitzen jokon sartzen, igual, mendera duta egote ginela, eta orokorren uste partio nahiko txuku nahi detela, eta gauzak, behintzat, nahiz ezatera txispakin atea dela, eta ondo. Larun batean finala, Arraizak Aminderen kontra. Ez dakit atzoka ikusi altzen Bai, zati bat ikusi Eta ze espero zu larun batean? Partiu gogorra eta gehien bat kolpe asko duten bi pilotaren kontra, eta uste partiu asko sartu beharko naizela. Eta, ean aroak aur bezala eusten dian partidak, eta, gogok intortzen ez, beldurrakin pixkat esungatik, baina, saiatuko geha topera tortzen. Eskerrik asko eta zorionak. Mila esker. Goiuri. Arratsaldeon Goiuri. Bai, berdin. Aurten ez da posible izan. Ez, aurten ez. Hasieran bitue, eharki hasi gala, baina bukaeran erditik aurre hor ja kosta intzaiu, laia askoz gehiago sartu da jokun, eta nik aurren ez dut asmatu, gaur atzea eramateko partidu zen, eta hor laia sartzen zenen, dena deskolokatzen zen. Hori izan behar nintzen, estrategiari dago, ez zera nahaztu, aurren igual gehiago, baina agirrekia dena eraman du, eta bai zuk eta bai Andre Kapellanek atzera eta atzera, eta hor ez ez batu behintzat. Hoi da, estrategia hoxe zen, gero nik aurren neukenen bukatu beti bezala, baina gaur, biko sozendu ibili bai aurren eta bai atzen, hasieran, pilota gaixo mututela iritu zait, eta azken egun ja, etxin atzea botatzen eta etzen ez zeateatzen. Igual aurren gaixo saiatu beharko nun, baina, behan du. Leitzatik eta lagun asko, jarraizaile asko ekarri dituzu, baina? Hoi beti eskertzea ez, inguruko jende agertu atzea, nahiz eta galdu, bitu, emetxe daude eta, egizan eskerrak emateko. Eskerrik asko, Goiuri, animo. Bai, eskerrik asko. Andrea. Andre Capellán, Arratsaldeon. Arratsaldeon. No ha podido ser. No, una pena porque la verdad que hemos empezado bastante bien, pero una pena. Le comentaba a Goiuri que, no sé, la estrategia después del partido es fácil analizar y es fácil decir las cosas, pero quizá os habéis obsesionado en castigar a Aguirre y ha traído mucha pelota y quizá el partido haya estado, ¿no? Había más partido adelante de lo que ha habido. Sí, bueno, al final Naroa ha estado genial, devolvía todas y Alaya adelante más de lo mismo, ha hecho lo que ha querido. Sobre todo con el saque. Sí, sobre todo con el saque me ha acribillado atrás, no cogía bien las distancias con la pared, entonces eso, al final el partido yo creo que ha sido también los saques que me ha metido Alaya, ha sido muy lista también en combinar ancho y pared y así ha sido. Eskerrik asko, animo. Zuri. Andre Capellán, bere eta profesional izandakoa, Miguel Capellán handia, gaur ez da etorri, mentzun asma, larumetan finaletara etortzeko, baina agian final etorriko da, baina ez alaba ikustera. Promesa mailako pelotariak berotzen ari dira, hauen kontaketa lastar egingo dugu, eta xehetasunak lastar emango baldima ditugu ere, Gerriko Gorriz Igor Nazabal Betelekoa eta Mikel Leonet Oiartzorra, Gerriko Orduñez, Ibon Ibarra, Ibartara eta Álvaro Canseko, orantxe arte.
orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat, hazteko moduko txokoa, itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara, une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Gure kontaketatokin gaude eta beste zer baino gehiago eskerrak eman dizkiogu antolakuntzari munduko begiaki, azken urteetan tarte berezi bat egiteagatik hemen kontaketan. Munduko begiak interes ekonomikorik gabeko erakunde bada, behar gorrian dauden hainbat herrialdetako Mali, Mozambike, Sahara, Bolivia, herrialde horietan dauden eta ikusten arazoa dituen jendeari laguntza lortzea da helburu, eta horien inguruan eskaintza egin hemen antolakuntzari eta begionez hartu zuten, da beraz, eskerrik zintzoneko lanar dizkiogu, tartetxo hori egiteagatik munduko begiak. Eta bitartean hemen, bigarren partidurako eta kontaketarako prest. Gainera, Xuxen gaur, batetik gaueko beratzetan Reala jokatzen du, Real Madriden kontra. Baina, bestetik epailek, bai Txaperena Mikel Arroiko esan digute atzota eren egun badakigu, atzo barkatu, bai lehenengo partiduan, bai bigarrenean utxarteak luzeak izan ziren da gaur Xuxen segatuko gera 15 minutuko utxarteak izan ditezen da, alaxe? Eta bai itzabete ere. Lehenengo partida bukatu dela orantze gira 14 minutu, eta begira, prest, bigarren partidurako aurkezpena egiteko. Garriko Gorriz Igor Nazabal, 18 urteko beteluarra, 1,84 cm,
bere atzelaria Mikel Leonet, Oiartzarra, 20 urte, 1,80 zentimetro. Garrik Ordinez Ibon Ibarra, Ibartarra, lehenko gunean zuten zigon, lehenengo aldiz hementxe tokatu ez tegela jokatzen eta ia galduta ibiltzela, zela enteratzen oso ezberdina baita, lehenengo aldiz baldin mazatoz pilotaleko ontara, eta batez ere horlari batentzat, hori zaten zigun, eta ia gaur eskarmentu gehiagoarekin daukagu Ibon Ibarra. Bere atzelaria jaiotzez Madrildarra, baino herri esartzat hartzen duguna, Álvaro Canseko, 20 urteko pelotaria. Eta final bat genioen erabakita, eta orain bigarrenerako prest. Unais Ramirez eta Ugaitz Apeztegia, atzo txartela lortu zutenak, Ramirez Apeztegia, hauek hemendik seguru berrokita mar minutu baino lehenago jakiko dutela, zein du zankotoriak. Jonen Alberdi, atxeen ondo torri zaizu zuri ere. Bai, gozene, ondia. Gori ere bai. Bueno, Ramirez eta Apeztegia zai. Gerriko Gorriz Nazabale honet, Urdinez Ibarra Canseko. Nola ikusten duzu? Nazabale honet, lehenengo partidua Nazabale segurlakin jogatu zuen, bigarren alde honetekin, bitik biraz eta bikote gorria. Urdinak berriz ikusi genitun, lehenengo asten okerez banago lehenengo partidua jogatu zuen Antiguon, estreinekoa Joseba Lezetan omenezko partidu etzan hemen jokatu eta kostatitzaien pixkat. Baina nik uste boterea handiko bikote ala gorri Urdinare eta ez dakitz esan Iñaki. Ez dakitz favoritek ikustete. Lehenko gunean, gogoratzen zera, Andaluzan txekun Ibon Ibarrakoa tokerik gabe aurkitu zela bere lehenengo partida zela, hemen da zen askorik enteratzen. Gaur segurunik pixka bat edo asko zeiago moldatuko da. Nik uste beharko gula finale neon nahi bau. Ez dakit, zuk esan dakoa, pixka kostatzaion defenditzen da batez lehenengo partioa izatea beti okerrena frontoi honetan neurrik eta hartzeko, eta ikusi nerviok seguru izango iala. Nazabale oso gaztea da, laukoteko gaztena, esango nuke. Eta, ikusi berra nerviok eta, tensioa eta... Peloterin aurkezpena egiten, Mikel Arroyo txepa botatzeko prest, 4 peloteriak agurtu. Arroioaren txapa hor da, abeltzea ateatzen den. Urdin, sakea Ibarraren zat. Esan dago, amengo garaiak, datorre larun batean, Ramirez Apeztegiaren kontra finalean. Larun baterako lehenengo final erabakita, Arraizak Amindek Salzamendi eta Agirreren kontra jokatuko dutena, eta oraindik falta zaizkigunak beste bi bikote dira. Ramirez eta Apeztegia larun bateko kontrariaren zai, Gizeaga eta Balerdi larun bateko finalerako kontrarioen zai. Prest, Ibon Ibarra partidoko lehenengo sakateratzeko. Gustatzen gira partida hori Julen, hasia horretik, gero ez dakik guztia pasatuko den, baina horrekatu ikusten edo zeran. Bai, nik ez detola favorito argik ikusten. Jo igual ez du basmatuko eta... Prest. Ibon Ibarra sakerako. Hor da, 19 urteko Ibartarra. Artoa baia, zailearen txalo artean hor da, erdi ateretako sakea. Leonetek erantzun. Canseko, Nazabalek ezkerra zutx. Eramateko pelota zen Julen. Bai, izi eman dio, izi zetorren, bai, kausatzeko azan. Ondo gozatu, behar ez da guztua behatu. Gutxe eta bat, bat eta gut. Hoeto esateko. Hoeto ez, ondo esateko. Bat eta gut. Ibon Ibarraren zasakea. Hor da Ibon. Lautardian botea, sake harro kontuz barruan. Boti goleaz, azerantzuna mandio Leonetek. Ibarrak atzeratu errebotetik urruti izta izango. Leoneteko bere bai. Canseko, lautik, azte pelotaka da. Leoneten bolea. Ibarra. Bolea Leonet. Hau da partida zera Ibarrarena. Hasi baino ez egin jure, baina gogo zatera da, Bai, eta pelota ikusteten ez da
pareten asko ateatzen, gutxi ateatzen paretetik, da latzak ematen nahi dira, baina gero lurren asko ibiltzea, eta baina uste airez sartzeko pelota guztizik. Leonetek azkaraz gaudutakoarekin urdinak bi eta utza horretik. Bai, indartzu ezegia, esan dagoa, bik eman. Sakea Ibarra. Zango nuke, bikote urdinan indargunea, indarra bala, ez? Jak, indartzu dira eta... Leonet azkara irez. Kanseko kantza erdian. Bikaina pelotaka da. Leonetek azkara irez eraman. Ibarrak. Luze jokatu. Bote lastarrean Nazabalek ezin. Kurinentzat irugarna. Indarra zaidia pelota mugitzen. Kanseko legozatzen nahi da. Hiru eta gutx eta honen ondoren, Oian Etxebarria eta Ona Xapeztegia garriko garriz, Xabier Apaolaza Oier Elortza garriko ordinez. Saka atera du Ibarrak erdira. Leonetek, Luis, justu eraman. Ibarrak atzeratu. Ezkara ez airez eraman Leonetek. Kanseko intentzio guztiarekin Zabalera, tanto. Lauta huts. Konpreso behatu da. Si. Ikuste dugu ez, tanto... Bizko errazia dela partidua. Bai, pelota, tanto guztin dinamika urdinana da. Beak, aidia dominatzen saketik hasita. Horrik ezin du behar eman tanto dinamika eta sufritzen hasila. 3 minutun lau tanto. Ibarrak ateratako sakea. Zabalera. Leonet. Zabalera erantzun da kanpora. Sake zekindako lehena. 5 eta gutx. Hau da, partidua zera. Eta korriak atxeen askatu dute. Eta atxeen momentu dutan, badakizu, segiten dugun. Antigon dauzkagun laguntzailei bisita egin. Zarikako bezeroei, Olilloz tabernakoei, hementxe Pilotalekoetik berton dagoen bodegoikoei, Malandrinokoei, Aspaldiko, Orgain, atzo itxita gaur irekita, Teresatxokoei, Bendaberri tabernakoei ere bai, eta agur bero bat noski hor, zuen etxeetan, zuen herrian, oportokian, zaudetokian zaudetela, agurrik zintzoena eta beroena, eta mezuren bat aldi berean, bidelen baldin bat eguzue, orantxe atera, Esan, nondik ari zeraten partida ikusten, gozatzen ari zeraten, ze espero zuen, oporretan zaudeten, edo ze egiten ari zeraten. 5 eta gutx, Ibarra Kanseko irabazten. Hor da egon. Lautarian botea, sakea erdi-erdira. Leonetek erantzun. Kanseko nioki azte pelotaka da. Leonetek bolea zeraman. Ez da txarra egara lentzat. Luzo jokatu. Leonetek eskatu, baina Nazabal zarru da jokatu. Kanseko. Ezkerrez Nazabalez Zabalera. Ibarra jaso. Ezkerrez Nazabalek atzeratu. Kansekoren bolea. Ezkerrez Leonet. Jote txarrak indio. Kansekori apuntatzen diot. Bai, lortu hueva gorrik piskatantan dinamika igualta ematea, baina bai, motxikatu zeio Mikeli. Zurire bai piskat igual, ikusi gue sei tanto kontzaizkiela, eta ez dakit presaka o Leonet dominatu nahi hortan dabil, da zaila, bai, piskat arna sartu eta Ibarra sakera. Kontuz. Bueno, sartuko zen, pelota bosterien emarroan. Atzera Ibarrak, Leonetek airez, Kanseko aurrela da pelota bila, eta sartako atzera. Errebotetik hartu, boti boleaz Leonetek eraman. Ibarrak irutik, Nazabal boleaz. Ibarrak aukera, biterritik, hop pelotaka da atzera. Leonetek boleaz eraman. Ibarra domino zaile, berriro atzera. Leonetek boleaz, Kanseko orain. Biterritik, Zabalera, Nazabalek boleaz. Kansekoren pelotaka da errebotera doa. Leonetek eraman. Aire sartu da Leonet bosterrian. Ibarrak moztu, txapagainan ederki. Nazabalek gora. Merito Ibarrarena. Bai, eta joku oso praktiko ideiken egurriñak, nik uste etxetik itzein da ekarriko zuela pelota eman inberdieu. Aurren ez deu takin nahi ezerre, eta eman, da sortu dion, eta minasko itea, atzea jota,
batez golpea balimagazu, eta Mike oso indartxu dira, eta uste zaie, edo erregotea sartu edo bizi moztu, bueltan pelota arrexia eukitzeko. WhatsAppez Bristolek bidali digu mezua, eharkia izeate. Eskerrik asko. Sakea Ibarrak, ez dakit eharkia egea, baina ikusta bai, lehen. Bai. Ikusteko leku errak hau behinaki. Leonet. Ezkarrez jaseko. Leonete jaso. Zazpi eta utzu gine biragoztera. Kanseko ez zin. Olentxe lehenengo tandoa. Kanseko kaldutakoarekin. Bat eta zazpi. Leonetek guila indu eta erpiskal liratzean lasaitzean da joko bateatzen. Pelota aldatuko gue. Eta korria saskiran normala den bezala pelota dutzea. Pelota pisitzu emateu, gutxi biltzea bat baeten, lurrenti ikeu eman inertzaio biltzeko eta gorrik ze pelota ateago. Bat eta zazpi nazabalen zakea, Ezkarrez jaseko kondo erantzun. Ezkarrez Leonet, Kanseko, Garki, Leonetek Ezkarrez atera. Kansekoren pelotak adarra boteko zurola doa, Leonetek bikainera man. Ibarrak atzeratu, kontuz, barruan da. Leonetek ez ere hora. Leonetek aldu duen bigarren pelota da. 8 eta bat. Esan dakoa, ez dakit Leonet presaka ez duten nahi, Kansekore zoragarri da, pelotazun guzti eskun sartzen nahi da. Erreboten sartzen zekin. Ibarraren zakea, Zotamanoz erantzun Zabalek. Ibarrak atzeratu. Lehen gogunen ez duzelako, segurtasunarekin ikusten ari nahiz Ibarra. Bai, ez da bate arriskatzen, Bere puntu fortea igual eskubi horrekin bizi jotzea da, eta oso zaiz ematen bai, pelak ematen ez izkio. Beratzi eta bat. Azabale zinen, pelota ibei da, pelota txarrak, aukera ikezola sartzeko, eta buelta emateko aukerak da pelotakin sartzeian. Ibon Ibarra sakera. Irabazleak, Ramirez Apestekeren kontraka finala datorri larun batean, jaialdia 11etan goizean, eta bigarren partidu izango da promesa mailakoa. Sakea luze ateratakoa, botiboleaz Leonetek ondo erantzun. Ibarraren pelotaka da. Leonetek ez zeraman. Kanseko. Errebotero da pelotari. Leonetek ezkerre zeraman duelako airez bosterritik. Ibarrak luze. Nazabalek ezkerre Zabalera. Ibarrak moztu. Orman sartu. Nazabalek atera. Kanseko puskatzeko pelatu zuen, erreboteko zuloan sartu, tanto. 10 eta bat. Bigarren atxeena. Gorriak hartze erabaki dutena, diren. Bai, urdinak oso serio egia, akatsik ez du egin. Astindu, bizibili. Ibonek defenditu behartzunen eskuriz bizi moztu eta bitxik defenditu imer, atakea ezin pasa. Defentsan da lan zaila dira. Mikel Presaka ez. Soltatu nahien, pixkat segi beharren, ustea garrak ez dula urren igual gehiagi arriskatuko, eta pixkat igual arna sartu, eta mintxe miratu imonak ba, nahin, da finga eta pixkat hortatik atea nahi dula irutzai, baina, eta hor lasaitzean, da dominauta dolarez galtzen, da defenditzen jakin indarra batzutan, da Mikeleke hoi arki iten dakita. Partida hasi dela 11 minutu julen, egindakoak edo joko dukak 11 tanto, utxarteak ere, sesioentarako ondo hartuta, Bigarren utxartea gorrina, kosta utxen hartu lehenengoa, eta amarta baten beste bat. Ez nekeagatik, zuk esan ez dena minutu meztian nekatu. Askotan estrategiagatik, taktikak. Beste irratxa moztu nahi edo zarbait, baina baztek eta... aldatu nahi hortan. Baina urniak oso ondari era. Erdira Ibarrak ateratako sakea, Nazabale jaso. Ibarrak utzi. Kansekoren ezkerka da ona da, Leonet. Boleaz! Goian barruan. Ibarraren bolean txikituz pelota tanto. 11 eta bat. Esan dako,
gaurko Ibarrak zer ikusik ez daukaleko aztekoarekin. Liak errituko, esango balu entrenatzen izan dela eunen baten, Bai, neuk esan nion, hemen pelotari asko dira, zu bezala, lehen badiz zonutza datu zenean, da zagotzera zutenean frontai ondo, gero aprobetsatzen dute, hemen inorrez dagoenean, entrenatuta lagunen batekin, da ibili eta neurriak hobeto hartuta, bai, etorriko naiz izan ziren, ez dakit etorri den azten. Uru baietz, liak batea errituko. Oso afizio handia. Señale hona da, hori zen berrizu, señale hona da. Bai. Zalantzako alima dituzu, bota txarrakin dio Kansekori pelota, ezin izan du jaso, 2-11. Bere buruaren ikustepeak ez zula esan zuen, guztua etzala eta ez zula ondo ikusiko, eta ikusi, hemen atzen zen jaitean, da, baten batek kontoi hontan jokatu baten batek edo pelota ditu baten batek esango zion, hemen atzen asko ditek eta emaio pelotai da, hortan da, bideo zondo. Haze erantzuna orain, Zakari haze, bolea puska eman dion, eta Ibarrak eman egindako tantoa, 12 eta Latza, konfiantzaren seinale izaten da hori. Bai. Bueno, konfiantzaren seinale eta markadoreak ematen dizuen bentajaren seinale ere, bai. Baita, askotan galtzen aizanen goleako txapa izatea, txapa sonatzeko eta eman berriten alde. Eibartarra sakera atera digonek, aire zerantzun Nazabalek, Kansekoren pelotaka darre botera doa. Bolea sartu delako Leonet eta honek gora. Mikel egatutako laugarren pelota, 13 eta bien. Ziztu bizian dijoak ikola partidua. 13 minututan juden amamos tanto. Bai. Suertearen Beto ginen, regalaren partiduerako esate ginen hendik aterako eta martxan dan bajo aterako. Bai. Hola balino dijo partidu zia. Bomba eman dugu, bai. Ibarra sakera. Erreboteko hormatik gertu Leonetek eraman Ibarrak azeratu berriro. Leoneten bolea. Kanseko. Leonet. Kanseko kaskatu utzi Ibarrak azeratu, Leonetek bolea. Ibarrak utzi. Kanseko kirutaretik. Ezkerrez, Leonet. Kanseko kirutik atzera zabalean, arazoak Leoneten zaten eman du. Ibarrak utzi. Kanseko, ezkerrez Nazabal. Ibarraren pelotak adatzera oso ona da, Leonetek eraman. Ibarrak beste aukera bat, Zabaletik moztu. Jostekin jaso. Nazabalek, Kansekoaren biperetakoa. Lehenengo botea jaso, Nazabalek, eta tanto. Nazabalek egindakoa. Urdinak aire debilitzu gorrik, Pike defensan jardun dugu, tanto guztin. Esan dakoa, beste gehiago, behartu bat gehiago, azken tanta olaxo dut, Berandu etorri nariko goratuko digu, emakumezkoen finalerdian Laia Zazamendi eta Naro Agirrek irabazi dutela, 22-16 Goiuri Zabaleta eta Andrea Kapellan menderatuz 35 minutuko partiduan, Zakearekin Laia sekorako min egin duela, beheratzi tanto, eta finala, datorren larun baterako finala, lehenengo erabakita, Arraizak Amindek, Zazamendi eta Agirreren kontra jokatuko duena. Orain danta jokoan da, 3-13. Leoneten pelotaka da, koitik ondo libratuz. Kanseko keraman, txokoan utzi, Nazabalek, txokotik txokora jokatu Ibarrak, Nazabalek azeratu. Kansekoren pelotaka da Zabalera, Leonetek, iako rupuzen sartu zion pelota eraman. Ibarraren pelotaka da atzera, Nazabal azerari eraman. Ibarrak jaso, txokoan, Nazabalek txokotik txokora jokatu, tanto berak. Ara, tantoa. 4-13. Tanto polite esan dakoa, mezuren bat bidali nahi baldin baduzue, lasai bidali, zerbait kontatu nahi baldin baduzue, nun zaudeten, oporretan, partia ikusten, oporrei gabe, lanean, etxean, lagun artean, lasai kontatu. Zaudetetokean zaudetela. Eta mezu asko. Aupa Ibarra. Ona Ibon. Ibon Bonbon. Dale Chichirio. Astosakila. Venga Nazabal hostia. Ona Ibarra. Egurri Ibarra. Ibon Bon. Moitzako. Aupa Ibon. Bueno, ikuste ditugu. Ia, mezu gehienak Ibon Ibarra lentzat direla. Hora izaten da, Kuadrilla bintzat, aldutenak etorri eta ezin dutenak, handi baldin badaude, Ibon beraren gustora. Kanseko katzean, Boleaz, Leonet. Kanseko ezkerrez atzeratu.
Leonetek ezkerra irez. Ibarrak txokora moztu. Nazabale jaso, ezkerra eman gora. Nazabale kaldu duen bigarren pelota. Zagize pelota atea hauen, haure ezagit gomen zagin, pareten asko ditzen da sekiun. 14-4. Duina dominatzen jartzeia. Eta geldo xegoa, asai xegoa igual komen zaie behar. No, kansekore furagarri ari da, Eta latzak ematen ari da, Eta gusto ari da jokatzen. Ernaz hartzeko dengo ari ez. Tanta jokoan, hemen estadistikako datu bat aputatu behar dut. Eta aputatzen ari nintzenean, zeinek galdu du pelota? Leonetek, boleaz. Leonetek galdu duen bosgarrena. 15 eta 4. Saken oso ondo da Ibarra, Hemen boster ditarte hortan, ez da, distantzia hondik, sake ona ino falta egin, da denak baron sartzen dira, tarte hortan. Okar ez panaiz torneo honetan aurten, galtzaileak utxine egindako tantoetan 10ean gatitu ziren galtzaileak, Etxegarai Mendiburu, Arraiz eta Ganitaren kontra atzo. Atzera Ibarrak, hemen aukiak ere bota ditu hankazgora, ze eraman duen Leonetek, biparetako Nazabalek, Zaboian utzi Ibarrak, Leonetek dejaba txokora, ara! Bikaina egin ditu. Leonetek egindako lehenengoa eta aurrean. Eta hemen zeinek esango zuen, Jule, bai, partioa galduta zeukatek. Ez dakio galduta daukaten edo ez, baina borrokatu du, 15 Juan Marira bezalaxe. Aurki bat, gero bestea, eta azkenean Leonetek berak txokoan egin tantoa. Errazitok erantzu zakea. Zabalera. Ibarrak txokora. Nazabale jaso. Ibarrak keinu. Kansekoren pelotaka da. Leonetek. Ibarrak. Atzean. Leonetek eraman. Ibarrak utzi Kansekori. Honek moztu, txokoan. Nazabale jaso. Kanseko ezkerrez moztu. Nazabale jaso. Keinu Ibarrak. Kanseko katzera, Leonetek eraman, Ibarrak aukera ez utzi. Kanseko ezkerrez, Ormari lotuta pelota, ezkerrez Leonetek utz. 16 eta 5. Ikuste dugu, hor daude, lau pelotarik, lauterdik lauan marrun daude. Pelota, paeten apenas estateatzen da esate izutene. Orzokon sartuta daude, baina... Gorriak oso galtzaile egiteko Jolen, begira, estadistikak errepasatzeko, Nazabalek egindako bi, galdutako bi, Leonetek egindako bat, txokoan egindako hori, galdutako 6. Bien artean 8 pelota galduta. Eta Ibon Ibarrak egindako 5, ez du pelotari galdu, Kansekok egindako 3, eta galdutako 2. Eta dominature da bat urdineak, eta ezinan lanak dioik, Mikelege galdutunak, eman nahi hortan, kanto iratu nahi hortan, Ibarrak atzeratu. Leonet, Zabalean, barruan, Kansekoren pelotaka da. Boleaz Leonet. Ibarrak azkarrez atzeratu, kantzardian botea. Leonet, boleaz. Ibarrak, utx. Ibarrak aldu den lehenengo pelota da, 6 eta 16. Ondo sartua, Horre aurreko... Intentzio hona zeraman. Pelota txarra zikoan bere lagunantzako eta bide hartan sartua, guan gorri pelota aldatu nahi hortan haber tantoan dinamika aldatzea da partidun pizka sartzean urtzik aukera gutxi tanto bukatzeko oso abila da hortan, baina erabat defensa nahi baita eta a ber... 21 minutu lanean da 22 tanto. Eta alde ikaragarria. Ega 16 eta 6. Eta batez ikustealako jokun... Bueno, 6 eta 16, bakatu. Jokun ikustea ezinen nahi diela gorrik, ez? Borrokatuta duela, baina dominatzen nahi baitia aurruna. Ezkerrez Kanseko. Nazabalek Zabaleta joetu nahi, oso behartuta joan da pelota hortara. Pelota orain harrika bota du. Amorruaren adierazgarri. Baina 17 eta 6. Ezin izan da Nazabale pelota ikusi. Suerteare batez, Batzu goixez, galtzen nahi zenen suerteare bat kontran. Dejaba txapak, goiko txapak. Este berriz dena txapa gainen, utzeko marran gertu. Ibarraren sakea, botiboleaz, Leonetek eraman.
Kanseko. Pelotaka da bikaina altzera. Leonetek eraman. Kanseko berriro. Moztu txokora. Nazabale jaso. Ibarrak. Kantxo zabalera. Nazabaleko bere jaso eta atzeratu. Pelota loratua dator. Bosterritik. Kanseko. Zabalera moztu Nazabalek. Ibarra jaso eta atzeratu. Sotamanos Leonet. Boleaz Ibarra. Ezkerrez bote Zabalera. Nazabalek. Eta txokoan Ibarra jarritakoa. Ez Nazabale jaso. Ibarrari apuntatzen diogun tantoa da. Eta markagailuan 18-6. Oso egokia idio. Partiduko alderik gaundiena. Egokia. Ja zeran 11-1, 10 izan dute. Eta orain alderik gaundiena Julen 18-6. Hor utzi zabaltzen hasi da nik uste defenditzeko pelotatzen, baina presaka eta aita ezin. Sake Ibarrarentzat, arro hemen Zabalera, Botiboleaz Leonetek erantzun. Ibarrak Zabalera, ze izan da hau Ibarrarena. Sake resto eta azkerrez Zabalean, bikaina egindu bai Julen 19-6. Matza, ezkertzearra, egotetik egin dio gaina eta azpitik hartu, oso zaila zaharren. Ez du erren atea zei baina eskutik. Tanto bikaina. Sake atera du Ibarra, kontuz. Barruan. Ez zuen urti pasako arrasto hori, Nazabalen pelotaka da bezak gaina zotakoa, Boleaz eraman Kanseko. Nazabal, Boleaz Kanseko. 19-6, Nazabalek ezkerrez. Kanseko. Leonet. Kanseko ezkerrez. Leonet. Hala. Eta nago pentsatzen. Santo Agorri. Ez dut ondo ikusi, errepikapena, Julen, errepikapena, agarramendako. Estropozen du, Ibarrak. Bai, baina bera bakarrik. Ez, Nazabalekin. Nazabalekin, bai. Bulta emateko zen. Bai, bulta emateko zen. Sakea Nazabalek atera du. Trabatu da hor Nazabal horinetan da, lorrera joan da. Kamperatu azinera. Kanseko. Ezkerruz Leonet. Eskuiniz Kanseko. Leoneten pelotaka da. Leonetek ora. 27. Sake Ibarrarentzat. Horra Ibartarra. Sake arroa loratua beti Nazabalik enduz, Botiboleaz eraman Leonetek. Ibarrak guztien Nazabalek eraman, Ibarrak aukerako pelota doka, arrotzea eta atzea jartzea erabaki. Leoneten bolea pilotale kontarako oso ona da. Eraman, Nazabalek ezkerrez. Kanseko postutik. Eskuinez Leonet. Bikaina Kansekoren pelotaka da. Ezkerrez Leonet. Txokoan Ibarra. Bote txarrekin dio, onda Nazabal. Zabalda Ibarrak boleaz eraman Nazabalek. Kansekok botera txokoan, ona. Jaso. Boleaz orain Kansekok. Nazabal tejada Zabalean, tanto. Onda Nazabal. Kanseko latza irako batzen, Ezkiko guztitatik estonzi bat montatzen eskutik guain deja da. Ezker bolea gero. Hore latza egiten. Arki harrapatu. Epon. Zortzi eta hogei. Nazabalek egindako 3 tanto, galdutako beste 3. Irabazti ez aia, baina bertanto batzuk indar guztu agatzi da mintzat. Sake atera, Botiboleaz, erantzun dikaina Kanseko. Nazabal, bota dejado Zabalera. Bada Ibarra. Pelota loratu da mentxatzera, Leonetek boleaz eraman. Kanseko, ez? Kanseko joko zuelakoan, Ibarra sartu da azkerrez pelota hortara, eta Ibartarrak utxegin egin du. Kanseko ontzeko. Ibarra kaldu duen, bigarren pelota. Atzetik aurrea zetorren, osoa. Bai, iruditu zaik bera jo behar zuela. Hain nik uste behaien artene bai, baino motxio, gatu zaio pelota birit arten da. Horregatik sartu eta zain dipa eta ozein nahi otezun hor. Utxitu. Sakea Nazabalek.
Boleaz Ibarra txokora, adarra, Lehen ere antzeko bat egin du eta bere ikargarria izan da, Julen. Hogeita bat eta bederatzi. Ez esperauta, Nazabalek sakea esku eta jo, aurretik gara sortu duren bat eta abitur ez da ikio kasi. Ikaina bolea, Eta barra. Leonete saka erantzun. Kanseko Zabalera, Leonet badator korrika, justu eraman, Ibarra txokoan moztu, Nazabale jaso. Kanseko, Iruti Zabalera moztu, Nazabale justu jaso, Ibarraren pelotaka da, errebotera doan, Nazabala zelari dago, bolea zeraman du, Ibarra txokoan utzi, Leonete Zabalera jokatu, Ibarra kasi jaso, 10:21. Bitxia, Julen, Leonetek egindako irutototik bi aurrean. Mixe, horren esatego ez, partidu nahatzen lan handik izan ditu Kansekokin da horreatriaren oso abila da Mikele, ikusi dugu baino. Zake atera dugu, Nazabalek erantzun Kanseko. Zabalera moztu, Ibarraren pelotaka da zera, goitik ondo libratu, boti boleaz. Leonetek eraman, Ibarrak Zabalera, Leonete jetxi, txokora, atzera Ibarrak, Leonetek moztu Zabalera, Ibarrak atzeratu. Ondo Leonet. Keinu Ibarrak, Kanseko Zabalera, boleaz Nazabalek, ezkarriz Kanseko. Nazabalek eraman, Ibarrak, ez da ondo jarri pelota hortara, zalantzak izan ditu, eta jotze erabaki duenerako, gaizki jodu, 11:21. Bai, tanto korda, iria lortzen gorri gehienak, edo aurren nastu, anketa, Ibarra ipizkate hartu eta utxein, iria egiten, antoketa, Esan dugu, aurtengo torneoan, gutxien galtzaileak atzo egin zituztela, Txegarak eta Mendiburuk 10, eta gizonezkoetan gutxien egindakoak Uriartek lortza izan ziren. Txapelketari ekinez antzolan jokatu dakoan, hemen momentuz galtzen ari denak 11 horiek egin dituzte. Leonet, ezkerrez, ona da. Txokoan moztu Ibarrak, Nazabalek ez dira, bai? Ezin. Ez dira, hor bukatu da. Ibarrak egindako tantoarekin, hor bukatu da partidua. 22 eta 11. Partidu laburra benetan, 29 minutuko partidua. Eta bigarren finala erabakita daukagu. Batetik Julen, amatuko Arraizak Aminde, Zazamedia Agirre, bestea Ramirez Apestegia, gaurko Garaiaren kontra, Ibarra eta Kansekoaren kontra, baina lehenik gaurko partidu egin ezagun. Azkaz gehiago izan dira horrenak. Bai. Genu ustenik gaina errefikatzen duzenik, ez batak ez guztiak hasira, nahiko antzeko bali dute, baina jaunda jabe izan dira horrenak, ziarren zeri gaitzuria, akatxik kasi bukaera arte, dominatu, tanto kasi guztik, eta bai, jaunda jabe, eta berezen dugu zinan dira. Importante izan da, Julen, partideko azeratik urti iman nire aldea. Zazpi eta gutxa, 11 eta bat, 15 eta 4, 20 eta zazpi, bukaeran pixka bat txukundu, eta markagailua 11 eta 22, baina izan dako, urdinak toki guztietan gehiago izan dira. Bai aurrean Ibarra, bai atzean Kanseko, gehiago izan dira. Bai, tanto dinamika guztia dominatu eta hortik aurrera, hasierako alde hoi, eta gorrik prestaka, aldapan gora, eta gauza gaizki azteianen, kasu honetan zezkien nahi bezala bukatu. Bueno, estadistika repasatzerakoan, lehenik galtzailena, urdinena, Igor Nazabalek egindako 3, galdutako 3, Mikel Leonetek egindako 3, galdutako 7, Ibone Ibarrak egindako 9, Sakarekin bat galdutako 3, Álvaro Kansekok egindako 3, galdutako 2. Gustora, partidarekin. Bai, nahi baino azkarro junda, igual. Bai, bueno, ez dago gaizki. Baina, bai, reala ikusi nahi duen antzakota. Oandik denboak inaude. Bagoaz, protagonisten bila, ja 3. partiduko protagonistak, Oian Etxeberria, Una Txapeztegia, Xabier Apoloza, Oier Elorz, kantxan ditugunean, ea zer kontatzen diguten irabazleak. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loiola gara.
une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loiolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loiola, bizitzeko espazioak. Kamariri begira, Ibon Ibarra, irabazlea zorionak. Eskerrik asko. Lehengo gunean, zalantza askorekin, triste, naiz irabaziarren, arraro egiten zitzaizun pelotaleku dut, eta esendik ezaten izun. Bat baino gehiago etortzen dira entrenatzea, etorri zera, ezta? Astelenian etorri nintzen entrenatzera, eta, bueno, igerri da nik uste dut. Partidua zela jokatu dut. Asko ikesizten nun. Ez, baina, bueno. Bai, gaur asko antzeman da, Esaten nion Alberdiri, gaurko Ibarrak zer ikusirik ez dauka joan den astekoarekin. Aparte hori be bai, tensiño plusa, semifinalak, aurrekoan etorri ginen ja klasifikauta eta gaur gauzak ondo urten dira, egizia esan da. Oso ondo. Partida ederra jokatu duzu, Bueno, Alvarok ere bai. Oso ondo irakurri dugu. Hor bi sentartera mozten ebanean, airean bila joaten nintzen eta amaguain eskero Alvarok kruzatze ban eta min asko indo hor. Bueno, zeinek esain behartzizun ez da, torneora etorri eta hasi eta finalean zaudete. Bai, lehenengo partidua jokatu genduen antzuelan, nahiko horrez irazi genduan, baina ja frontoi normala naiz eta pelota be diferentiak izen. Aurrekuan ja klasifikauta etorri ginen eta gaur semifinalera igerri da beste tensiño batekin etorri garala eta igerri da entreno dutela bai pizka. Ramirez apestegia, kontrario. Bai, atzo ikusi izan Ramirez ebe biharrian hasten danean edartu itzen da dela eta arek dakan golpiak inmin itzen dago hemen rebotia. Azkenian hile du bizi jokatuan amaiera partian, fallo batzu behin zitsuan, baina oso pareja gogorra eta apestegia be darto kubritzen dautxokua eta kontu zibiliko gara horrekin. Eskerrik asko, zorionak. Vale, eskerrik asko. Álvaro, buenas tardes. Buenas tardes. Poco a poco se van cumpliendo los objetivos. Primero era clasificarte para la semifinal, luego para la final. Ahí estamos. Hombre, sí, ahora el objetivo es coronar el campeonato de una chapela. Bueno, pero hay que ir paso a paso y habéis dado 2 pasos decisivos y cada vez jugando mejor. Hoy habéis jugado casi perfecto. Hombre, sí, yo creo que hoy hemos hecho mucho mejor partido que en fase de grupos, que nos costó un poco más, pero la verdad que hoy no tengo quejas. Hemos jugado, como tú has dicho, casi perfecto, así que con ganas para la final. Y Iván también, el otro que me decía que tenía muchas dudas en este frontón, era la primera vez que jugaba, le resultaba todo extraño. Ya sé que vino un día a entrenar y me decía, ya hoy ha sido otra cosa. Sí, no, y se lo ha visto mucho más cómodo, mucho más suelto, defendiendo ha estado mucho mejor. Las voleas que ha metido, las 3 que las ha ganado directas han sido espectaculares y ha leído muy bien el partido. Ya cuando uno empieza a ganar 11-1 es muy difícil que se escape el partido. Sí, al final yo creo que igual hemos empezado un poco más conectados, ya con la ventaja. Nosotros nos venimos también un poco más arriba, tenemos más margen, no tenemos que cometer tantos errores. Se juega más cómodo con el 11-1, sí. Bueno, el sábado de la final. Ahí os esperan Ramírez Apesteguía. Sí, ya estuve viendo el otro partido ayer, fue de infarto. ¿Qué te decía? ¿Contra quién preferías jugar? Pero ha tocado Ramírez Apesteguía. Pero antes, ¿contra quién preferías? Hombre, la verdad que me daba igual. Con Vinken ya habíamos jugado en fase de grupos, así que ya sabíamos un poco también cómo iba a ir el partido, pero al final había que ganar a cualquiera de los dos. Ha tocado Ramírez, pues contra Ramírez jugaremos. Se ve bien en la tele, ¿no? Sí, en la tele se ve mejor que aquí. Aquí se pasa un poco más de nervios. ¿Qué lo viste en familia, con los amigos? Yo con mi padre lo vi, así que... Ya está. Oye, pues a disfrutar, descansar y a ver qué pasa el sábado. Vale, muchas gracias. Enhorabuena. Gracias. Álvaro Canseco. Esan dikun bezala, abeira itarek ikusi zuela partidua. Hirugarrena falta zaigu. Hemen geure parera Oian Etxeberria. Pelota atzeraino bidali du. Hemen daukagu Oian, Unai Apestegiarekin jokatuko du. Kontrariak Xabier Paolaza eta Oier Elortz. Atxeen txiki bat. Hemen gatzaili izan ditugun peloteriak aldaketarako bidea hartuz joan dira. Gu bagoaz, berriro kontaketa tokira eta laster
3 minutu barru zuekin gera. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Prest gaude, gaur arratsaldeko 3. eta azken neurketa kontatzeko eta bien bitartean, Antigoko torneoko 78. edizio hontako bi final erabakita. Datorren larun batean goizeko 11etan. Nesken finala Arraizak Amindek, Salsamendi eta Agirreren kontra, Promesa mailako finala Ramirezek eta Bestegiak Ibarra eta Kansekoaren kontra jokatuko dutena. Eta orain 3. partiduko protagonistak berotzen. Eta Kanseko, esan dut, Madrilgo Errioxarra dela, edo Errioxar Madrildarra, hau Madrilek jaio zen. Eta urte terdi zituela, 2 urte artean ez, Errioxarra etorri zen, noski Errioxarra zizen pelotan. Da esaten diot, zeuk zere burua nungotzat jotzen duzu eta esaten zian, hombre, segur eta zeinek galdetzen didan. Nire aituenari galdetzen baldin badiozu, nire aituenarentzat Madrildarra naiz. Bueno, hori. Batzuetan Errioxarra, beste batzuetan Madrildarra, gauza da jaio. Madrilen jaio zela oraino gehi urte, eta Errioxan aramatzela 18 urte, eta horrekin zaigula pelotari. 3. partidurako protagonistak. Gerriko Gorriz, Oian Etxeberria, Oiartzuarra, 20 urte, 1,80 zentimetro, Unaxa Bestegia, Elizondokoa, bere itamen izan dugu partidu guztietan. Gaurraz, beste Baikorekin eta Bilboko aste nagusiaren barruan han egon bertzuelako, Bilbon. Anai batek, Bestegiak, lortu dut zinlazetako txartela. Guaitzak, orain ikusi egin behar, Unaxe lortzen duen, Unaxe lortzen baldin badu, pitzia ditzake. Bi anai, Antigoko torneoko finalean egotea.
Oian Etxeberriak 20 urte Oiartzuarra, Unes Apeztegiak 22 urte Elizondoarra, Xabier Apaloza Erraniarrak 22 urte, Oierre Lortz Zaratamok 19 urte, eta ni bai, lehen gogunean hanka ondo sartu nuen, esanaz albisturgoa, bigar labizena duelako Apalozak albistur da, nire gobeletan neun nazu nintzen da, gaur bera amatorri zait. Irrifarrak inoz, ama albistor delako, dakondo egiten eritu gara, baina ez. Albistor bigar nabizena bai, baina bera Hernaniarra eta Hernaniko klubarekin jokatzen dut. Mezure bat bidelen nahi baldin badi guztien, orantzi aukera, Denbarra da ondo gabiltz. Komentarioaren batekin nahi baldin badazue emazkumezkoen mailako finalaz, promesa mailakoaz, edo bukatu berrien ondaz. Lehenko ia mezu guztiak Ibar Ronaldokoak izan baldin badira, hauek ere bai. Gora Ibon, Ibarrakantz, Gora Ibon, eta paiak ere prest, ja, pelotariekin, pelotalekoaren kanpokaldetik paseotxo egin, damen kantzara ateratzeko. Erlojari begira paiak, ondo ari ebetzen lehenak indo digutena. Partidu bat bestearen artean 15 minutuko tarte hori ingo zela, eta begira, justu, 14 minutu dira. Promesa mailako partida bukatu dela, eta bai Mikel Txoperena, bai Mikel Arroi epaiak, erlojari begira, eta ja, pelotari gizonaz, venga, kanpo tere behar duzu eta bagoaz paseotxoarekin. Datorren larun bateko finaletarako, badakit zuetariko asko etorriko nahi duzuela. Lasai egon, espazerat etortzen, zauden tokitik lasai ikusiko duzuelako, hemen badakit jende asko, bakoitzeko zazpietarako nengo izlako, zareren bila etorritan. Gehinez bakoitzari bizar eramango zaizkio, eta gonbidatuak direla, babesleak direla, pelotari ematen zaizkien sarera direla. Sarera gehien behar denean, behin baino sarera kotxiago emango dira, eta horregatik, pazientzia zibili datorren loron baterako. Pelotaren aurkezpen egitearekin batera bosgora jataz diotena entzungo duzu, pelotarien xehetasunekin. Mikel Arroio buruan, Oian Etxeberria, Unes Apeztegia, Mikel Txoperena, Xabier Apaloza, Oierre Lortz, Jolen Alberdi. Aurreko ere partidu polita espero genuen, ez da ala izan. Oso nagusi Ibarra eta Kantzeko, hau ere polita espero dugu ba. Hausko da gertatuko den baino. Ja, promesa mailan ere badaukagu, promesa mailan Ramirez eta Ugaitz Apeztegia Ibarra eta Kantzekoren aurka dituko dira. Decía que promesas también ya tenemos esa final completada. Ramírez y Ugaitz Apeztegia jugarán en contra de Ibarra y Kantzeko. Eta azken finala geratzen zaigu osatzeko Liceaga eta Balerdi ditugu finalistak Elite mailan. Tenemos a Liceaga y Balerdi esperando ahí en la final de Elite. Afizionatu mundua txanda joen pena baten dit, dena xautu behar dute. Batek burua txaurduko, venga, pozizionetara. Bai, azkenen denan ikusia da, eta elkera eskaintze baiz normalena baizko ematea da, eta bai, nun batxe esente dugu dina ditu, eta, gaztetzako ona mitarten, dena pozik. Oian Etxeberria, bi final jokatutako hemen Antigon, biak aluza, biako gita bat, Apeztegia, Elizondokoa, Aita Unai, seme bat Ugaitz, beste Unaiz, denak Apeztegia. Apalaza. Pozi da, Xager.
Azkeneko partia Sokoloko jokatu zuen, Bai. Suplente bezala sartu Arkaiz Muruak nunbai lesion bat daka eta eharki egitea betetzen bere zuloa, Elortzen egita profesionala izan dakoa, Apeztegiaren egita profesionala izan dakoa, Mikel Txoperen epaia profesionala izan dakoa, eskuz, txapa irira, urdin, Apolaz eta Elortz saskira, sake beraiei. Prest. Gure kronometra martxan jartzeko. Hor da Xabier Apoloza. 22 urte erroniarra. Azkenengo edizian Gipuzkoako herriarteko txapelduna. Hor da Xabier. Zortzigetarako 14 minutu falta direnean, neurketa bastera. Hartu abaia, lautardian botea, ezkerrez, barruan. Apeztegiak ezkerrez oso ondo erantzun. Apolazaren eskuinka da. Apeztegiak eraman. Ezkerrez Elortz. Zeitik Apeztegia. Elortz ezkerrez. Oian Etxeberriak ezkerrez, bikaina. Elortz okutx. Emateko pelota zen ba, Julen. Emateare junin da, indarka, besoa luze inda, soltatu jo pelotazo da, eta horietzan azpitik soltatzekoa. Pelota berdinarekin segitzea erabaki dute. Nahiko iluna da, Iñaki, ikusteko ere ez da pelota ikerrexen da. Ikustatik batitzaien noski. Sake Oian Etxeberriak. Ezkerrez Elortzek. Apeztegia, edarra pelotaka da. Elortz, zaitzi pelota. Oian Etxeberriak atzeratu eta arrimatu. Elortz. Apeztegiak. Apolazak. Oian Etxeberria bolea, zabaltzen baten duen juezak, tanto. Buelta mango zuelakoan. Xabier Apoloza errepikapen hemen daukagun. Apoloza jo. Oian Etxeberriaren bolea. Mutu inda, da barkamena eskatu jo zeitu baina Oianek, Zena martzun buelta? Netzako Txopek ez du zalantzik izan, Adituaren ustean. Jorn Alberdiren buelta eman martzuen. Apeztegia. Elortz ezkerrez. Ederra pelotaka. Apeztegia. Elortz aurrera joan, eman ezkerrez. Oian Etxeberriak lautik. Elortz. Oian, txokan moztuz. Ezkerrez, jaso Apolozak. Oianek guztu. Elortz ezkerrez, barruan note, bai, barruan. Apeztegiak. Ezkerrez Elortzen pelotaka da oso ona. Apeztegia. Arrimatu. Elortzek ezkerrez atera. Oianek moztu zabalera. Tanto, ondo Oian. 3 eta huts. Gorrik ondo hasia, Oian bizi. Paulazak eukitu hor batzuk sartzeko, baina ez zian errexak. Behan du iritsia, motxikatu zaizkio, eta bikote urdina goi bilatu behar duela, Paulazak pauso bat aurreain, da aire bilatu ze batzen osoa bila da, eta Sake Oian entzat. 3 eta huts. Sake Abiartz horrek atera. Ezkerrez. Ondo Elortz. Apeztegiaren pelotaka da. Bikaina arrimatuta. Bosterritik ondo Elortzek zabalera. Apeztegia. Arrimatutako Apolozak. Oian Etxeberriaren gantza zabalera. Jaso Apolozak. Oian airez. Ezkerrez Elortz. Eskuinez Apeztegia. Elortz. Apeztegiak ezkerren majo eta atera da pelota ezkerrez. Elortzen pelotaka da erra. Apeztegiak arrimatu.
Elortzek ezkerrez. Eskuin Apeztegia zabalera. Bi urdinak biak ezkerrak eta eskuinaren bila. Oiane txokora. Txokoti txokora Apaolazak. Atzera Oianek. Elortz. Boti golea Apeztegiak eraman. Dizutxarra Apaolazak. Moztu zabalera. Kaso Oianek. Ezkerrez Elortz. Apeztegia. Ezkerrez. Orain zabalera kantxo bikaina. Oian Etxeberriak egindakoa, lauta huts. Gantxoa jogu, Oianek. Hortze, eskatu indi hor. Palazai, ja sartu eta ez du ondo gozatu. Hor, atu batxukon, gantxo gatza jogu, etzan, egin erresa. Kantxa arditze hon da goiti bera, ikan hilatu txapataz. Mezuren bat bidalen ebali made guztu, orantzi aukera, Larun bateko finaleterako, bi final erabakita. Falta den azkeneko txartela orantxe jokoan, momentuz gorri gentzatu, Oian Etxeberria eta Onaxe Apeztegia irabazten lauta huts, Apaolaza eta Elortzen kontra. Oian. Ezkerrez Elortz, airez. Apeztegia zabalean, edarki atzeratuz, edarki emanaz. Zeitik Elortz, Oianek aukera, gantxa zabalera, Apaolazak eskuinez, ondo jaso. Oianek atzeratu, ezker boleaz Apaolaza, Oianek jaso. Ezkerrez bikaina Apaolazaren pelotaka da, errebotetik Etxeberriak eraman, Etxeberriak atzalari segitzen du. Oianek, hau ez. Nahiko egin du. Merito Apaolazarena, ez digo meritorik enduko. Bostetik sartu da Oian Etxeberria pelota hortara boleaz, baina bueno, Apaolazari apuntatuko dugu. Bai, atakatzea sartuan aukera txiki hortan. Endi Oianei, bat eta lau. Ez dakit minik hartu duteu, piskat arajatzen nahi da hor, launen, no, ez dakit. Bueno, korrega atzea etorria eta pelota latza jaso du, ez dakit. Bat eta lau. Zaketak iten nahi da. Zakea Xabier Apaolazak. Ezkerrez airez erantzun Oian Etxeberriak, jaso Apaolazak, atzera Oianek, errebotera doa, Elortzek eraman, dominatzaile Oian, ondo Elortz, jaso Apeztegiak, Apaolazak atzeratu, Apeztegiaren bolea, Elortz, hirugarren kuadrotik, adarra pelotaka da. Boleaz Apeztegia. Zabalera moztu, bikaina Apaolaza. Bi eta lau. Tanto latzak batu, Oian restotik kasi tanto indu Oianek. Saiatzen ari dira Oian, Apeztegia berdin. Bi urdinen eskuinaren bila, baina momentuz eskuinarekin ez doka eta itzakiarik. Ez, bike ondo moldatzea. Ez da behaien esku fuertena, baina ez dugu izango. Zabaletik Zabalera ateratako sakea ondo Apeztegia. Etxeberriak irutik, Zabalera, hau ezin izan doa. Izan dugu saiatzen ari zerela bi gorriak urdinen eskuinaren bila eta orain Oian Etxeberriak asmatu du. Oso behartuta joan da. Apaolaza pelota hortara ezin eraman bost eta bi. Bai, bikote latza osatzeko gorrik, txapelketa guztire bitik iraz eta toz, ondo jogatzen. Apeztegiak zulo gigitzeko esku egin horratze hortan, da Oianek dena bukatzeu. Defenditure bai, eman dik, eta oso ondo jogatu beharko gorri egin gazteko. Oian Etxeberriaren txasakea, bost eta bi, ezker boleaz erantzun Apaolaza biparetakoa Oianek, ez du asko ireki. Apaolazak ezkerrez atzeratu, Zabalean Apeztegiak eraman. Elortz, hirugarren kuadrotik, gozatu gabeko pelota. Oianek txokora, Apaolaza jaso. Apeztegia lautik. Ezkerrez lauteritik Elortzek. Oianek ezkerrez atzeratu, Zabalera dator. Elortzek eskuinez, kostata baino eraman oso behartu da. Moztu Zabalera Oianek eta kanbora. Hiru eta bost. Oianek adutako lehenengo pelota. Bai, tanto izango zen, marran gainen jogu piskatu igual kanpo xeo, baina Arki aida horre ezkerrakin Oian Zabala bilatzen gai. Etxen duzen. Oian Etxeberriak egindako lau, galdutako pelota bat. Xabier Apaolazak egindako bi. Apeztegiak egindakorik ez, galdutakorik ere ez. Eta Oian Elortzek galdutako bat. Oian Etxeberriak ezkerrez atzeretu. Ezkerrez Elortz. Gozatu zederki. Apeztegia.
Ezkerrez, elortzen pelotak adarra botetik hartu boti boleaz apestegiak eraman. Txokora Apolozak, jaso Oian Etxeberriak. Elortzek Zabalera. Tanto. Ez dakit, Oian Etxeberriak espero zuen apestegia aurreratuago gongo zela. Apestegiak espero zuen Oianek jokatuko zuela. Gauza da ez batak ez besteak eta hori jintzako tantoa 4-5. Ez dira, elkarrondo komunikatu ez. Jan nasei bidageatua, nasek etzakit, Oianek espero gotezin. Jan nahiko presontzi dola esango nuke txokon da, gehu nasek barkamen askatu jo Oiani, tanto bukatzeako. Pablo Zazakean, 4-5, ezkerrez apestegia. Elortz. Naita bota lobi eparetakoa. Bai. Bosna. Oier Elortzi apuntatzen dio kontantoa. Bosnako berdinketa. Partiduko lehenengo berdinketa. Atza sartu, guzta ez zaio, ezkerra genita eta gotziota guain. Kusi Oian atzek aztorrela eta eman indio eta pakizien, Saka Apolazaren zat, 4-5 galtzen hasi dira, 5 galtzen egon dira, partida berrintza lortu dute. Elortz. Apestegia guztetik. Ezker, Elortz, barruan. Barruan. Haze tanto puska egin duen, laster profesionaletala pasatuko den Oier Elortzek. Arrimatutako pelota seitik hartu, Zabalean jarri, gorriak enteratu ez diregin, eta bota manioten. Txapa gainen milimetro eta Zabaleko marrane bai, Ez dut uste hoi Ikea jundanik zehazki, hoixe Ikea junda bai zabaltzea. Xabier Apalaza sakatera. Bestiak eraman. Bere meriki guztik alare. Ezkerrez Apalaza. Ezkerrez apestegia. Ezkerrez Elortz. Ezkerrez Oian. Ezkerrez Apalaza danak ezkerrez. Eta tanto. Zazpi eta 5, Julen. 4-5 irabazten hasi eta 7 bateko partziala. Guain, agintzen nahi dia pixkat igual urdinak, Elortzek pare bat tanto egin ditu, eta Pablo Azare ausartxeo aukera gehiago egin tanto bukatzeko, eta berrira bukatzeko. 11 minutu partida hasi dela. Ezkerrez Elortzek, eskoinez ahi. Bere burarekin trabatu da horrean Etxeberria, boleaz apestegia. Ezkerrez atzeretu Apolazak boleaz apestegia, galdu pelota, 8-5. Bai, Elortz pixka pelota geisten nahi da guain, nahita dengoare nahita botatakoa izan da, muski. Anton dinamika pixka aldatu ikeie, eta mutua zioia nire bai aurre hortan da. 6-8 partziala, galtzen egon 5 eta irabazen ari da 8-5. Golea Oian Etxeberria. Elortz. Apestegia 6-tik eman. Elortz. Apestegia. Ezkerrez Elortzek. Apestegiak eskurinez. Elortz 5-tik. Apestegiak. Ezkerrez Elortze pelota kada bikaina. Apestegiak eraman. Boleaz Apoloza txokoan. Oian jaso Zabalera, esku jairez. Apolozak eraman. Ezkerrez airez. Oian Etxeberriak Zabalean jarri. Apolozak atzeratu. Apestegiak orain bera da, atzean jartzen duna berriro. Elortzak ezin. Merito apestegiarena. 6-8. Lauak, erritmo bizi-bizi jokatzen nahi dira. Saskia guain. Kondinamika ez dakit gustatuak. Pelota aldatu eta... Arroiok dio, bat zemaki duen pelota hartu dutela. Sakea, Oian Etxeberria hartzat. Sakea ere du. Boleaz Zabalerantzun Apolozak, Oian Etxeberriak ezertxo ere zuen pelota galdu du ba. Deja ba, Zabalen. Behirazita, zi. Lehen esan dut, Unai Apestegia gaur Bilbon genuela, Baikoko internet lanetan, han torneoa jokoan, da
lehenengo partiduan, Amianok eta Morga Etxeberriak irabazi dute, Zubizarra eta laugarrena eta Landaren kontrola 22 eta 16. Tari finalerdia da jokoan, Artolak eta Mariazkorrenak Laso eta Iztudaren kontra. Baina esanekoa, lehenengo partiduan, Amianok eta Morga Etxeberriak irabazi 22 eta 16. Ezkerrez Elortzen pelotaka da. Botibolea Zapestegiak eraman. Ezkerrez Apolazak atzeratu. Ezkerrez Zapestegia, Ezkerrez Elortz. Ederki. Zotamanoz Eskubinez Oian, eraman Apolazak. Txokoan Oianek eta... eraman Apolazak niz tanto egin da ikusi dut, orain egin du. Orain egin du Oian Etxeberriak tantoa, txokoan egin da ikusi dut. Baina ez, 7 eta 9. Mezua jasotzen jarraitzen dugu eta eskertzeko da. Zuek hor izatea, zakit honek Antiguala azte nagusi. Bueno, esan dut, Bilbokoaz lehenengo partiduko finalerdia izan dugula, eta hemen azte nagusia astero da. Antiguan beti daukazu, nuntza torri eta gozatzen egoteko aukera. Apestegia, bikaina pelotaka da. Eskuin bolea Elortz oso ondo. Oian Etxeberriak atzeratu. Elortz, hau ezin. Oian Etxeberriaren meritua, 8 eta 9, tanto batera torri erla julen. Ikusgarri gehatzea ez, Elortz hain ezkerri txia da, baina eskubikin oso atzea, eta ikusgarri gehatzea nola eskubikin bolea ze atzean. Zaka Oian Etxeberriak. Aurreko partidan, promesa mailakoan, horre garaipena Ibarrak eta Kanseko lortu dute, Nazabal eta Leonetek kontra, 22 eta 11 eta Sakarekin tanto bakarra egin dute, bera Ibarrak egindakoa. Hemen momentuz, Sakatik ez dut eta atorik egin. Eta hori bai, emakumezkoen finalerdian, Apolaza galdu du pelotan. Emakumezkoen finalerdian hor, Laia Sasamendik Sakarekin beheratze tanto egitu. Apolaza galdutako pelotan, galdu duen lehenengoa, eta partiduko bigarren berdinketa. 5 nagon dira, Julen beheratzi nauzkagu. Ondo bilatu jo, Zabala Oianek. Eta Otaio, duki uden boa, ona ikokota bai, bere utza izan da. Bai, zaizkio bai. Oian Etxeberria sakean, beheratzina, sake atera du. Ezkerrez Elortz. Apestegia. Elortzek ezkerrez luze. Apestegia. Ezkerrez Elortz. Apestegia kantxa erdian, erra pelotaka da. Zeitik Elortzek gora. Meritua Apestegiaren pelotaka horrek dauka. Eta lau eta utxeko partzialarik joaren buelta eman diote. Beheratzi eta zigaltzen, irabazten ari gira 10 da bederatzi. Ikusgarri dia bihatzelarik, ze ziztun ateatzaien eskutik pelota. Etzetik aurrea jonda, abiaura handina ateatzaien. Saka Oian Etxeberriaren zat. Hor da Oian. Saka atera du Oiartzarrak. Ezker bolea zerantzun Apolozak. Botera Oianek. Zabalera. Elortzek eraman. Bolea txokora Oian Etxeberriak. Apolaza Zabalera kanpora. Oian Etxeberriari epuntatzen digun tantoa da. 11 eta 9. Asko falta, Oian behi da gehatua. Esperenka. 5 eta utxeko partziala. Zer gusta bolea horrekin txosta bilatzea jonda goxo, baina ez du. Oian. Jende erantxe marmar baten, orantxe isilik, orantxe bertan bezala xe. Sake Oian Etxeberria. Neurketa hasi zaigula, 18 minutu, jokotutakoak 20 tanto. Etxeberria, ezker bolea zerantzun Apolozak. Apestegiaren zut aukerako pelota. Ezkerrez Elortzek aire zerantzun. Apestegia, bostetik oso ondo. Elortz, ezkerrez, Oian, moztu Zabalera, ezkerrez alarea Apolozak. Zabaletik Zabalera jokatuz. Apestegiak, atzeratu kantxa erdian pelota. Elortzek eraman, Oianek aukera, gantxo, minik egin gabekoa. Atzera Apolozak, Boreaz Apestegiak, utx. Txapara, Boreaz Apestegiaren pelota. Ikusi dugu, Apolaz dagoain bigantxo defenditzea nola jundan ezkerrakin, ez dakit eskubikin pare bat utxik eta horri igual konfiantza galdu, o nahi joko bere esku hobenakin, eta
bizi Zabalea etorri eta nahi izan du ezkerrak info. Zake Apola zarantzat. Eskuinez erantzun. Apezegiak. Atzera Apolazak. Apezegiak eskuinez. Ezker zelor. Apezegia jetxu. Atzera ezkerrez Apolazak. Bote txarra egin dio jaso. Apolazari apuntatzen dioguna da. Eta partiduko hirugarren berdinketa Julen. Bosna, beheratzina, orain amaikana. Baita. Ahí parte gaizki lauak, ez dakit, oian, ez dakit, aurpegiko gestuk eta ez da... Ez du ematen oso guztua honen bere burutu baina. Lauak maila. Apezegia zaka erantzun. Ezkerrez elort. Apezegia. Bolea Zaporazak utx. Bere ustez tanto eginda zeukan. Gaizki jodu, frontizetik metrora pelotari ezker boleaz, zuzenean bera. Eta berdinketak horrien alde utzi da. 12 eta 11 irabazten Oian Etxeberria eta Ones Apezegia. Eta gaizki utzitakoa izan, baina... Zaukera txarra. Zapaztia jontzaio. Ezkerrez Oian. Ezkerrez barkatu, sakera Oian. Atera du. Ezker boleaz, erantzun Apolazak, atzera Oianek. Ezkerrez elortz. Oian Etxeberria engancha Zabalera, jaso Apolazak. Oian esotamano Zabalean, jaso Apolazak, atze defentsa. Oianen bolea, luze, ezkerrez jaso elortzek. Hiru aukera hon, Oian Etxeberriak eta Uriñak atze defentsa egin duten, Julen. Haude ez da txarra. Etxeberriaren bolea. Apolaza Zabalera, biparetako Oianek, Apolaza txokora, jaso Oianek, eskuin airez, eraman elortzek. Ezkerrez Apezegiak. Ezkerrez elortzek. Apezegia. Elortz bokarrekoa. Oianek txokoan, tanto. 13 eta 11. Tanto politia, muntua, denare libretik. Aiatua, oier, Ildoz lehenengo goten aiatua, eta... Peloterien zatu txartea. Aprobetxatuko Julen Alberdi estadistikak komentatzeko, ez da? Partidu hasi dela orantxo egita badinetu. Oian Etxeberriak egindako 8, galutako 2. Unas Apezegiak egindako 2, galutako 2. Eta Ordinek Apolazak egindako 4 euska, galutako 2. Oian elortzek egindako 3, eta galutako bakarra. Oianek 13 tanto gorrik eta indako 8 azka, estadistika latza dira, baina... Ez guztua ez dela ikustet, Apezegiare beha animatzen nahi da, ondo aiaiz, ez da ahi gozatzen, guri igua, eta bakizu. Eta konsemifinalak, eta irabazik nahi, eta ez da ahi usurtatzen, guztu ematen nintzen. Sakea Oian Etxeberriaren zat, oraindik sakearekin tantorik egin gabe gutxi falta da, datorren larun bizteko final sorta osoa erabakitak heltzeko. Emakumezkoetan Arraiza Gaminde, Salzamendi eta Agirreren kontra, Ramirez Apezegia, Ibarra eta Kansekoren kontra, Lizeaga Balerdi zei daude. Kontra ligen zein, laster jakingo dute. Edo Oian Etxeberria Apezegia, edo Apolaza elortz. Momentuz gorriak, Etxeberria Apezegia irabazten 13 eta 11. Hor da Oian, sakateratzera kontuz, luze bai baino barruan, arrebotera, elortzek, eraman, gantxo Zabalera Oianek, jaso Apolazak. Apezegia. Zeitik ezkarrez elortzek eraman. Boter Etxeberria, txekura. Ederra. 14 eta 11. Zinen ederra, izkutatu. Baina arte txokoa deja daula askotzen nahi dutatzen ezkerrakin da Paula Zabalea indu pauso bat erabat horre atakatzen nahi behizaio eta... 14 eta 11. Sake Oianek. Lauterrian botekin, sake atera, ezker boleza Apolazak erantzun, Apezegiak eskatu eta honek pelotakadako zatu izatzera, elortzi zeitik airez eman, boleaz Oianek, jaso elortzek, Apezegia aurrean da, biten integatzean jarri pelota loratu da ezker boleaz eraman Apolazak. Txokoan aukera, Oian Etxeberriak azeratu, elortzek ezkerra irez, kanpora. Oian Etxeberriak emerituz, berak egindako 10garrena,
Markagailuan lautantako aldea. Aseren izan dute, lauta utzekoan, orain berdin dira. Lautantoz goitik 15 eta 11. Moen azken tantoetan nagusitzen nahi dira, Bestegia latza izan pelota astintzen. Hortzen dominatzen nahi da. Hortigan, Oianen aukera egitzen, zuru hori egitzen nahi dira, eta kontaktxua. Etxeberriak, sake atera. Elortzek justu eraman. Jan. Elortze eskuminez, segarreko adotu. Apesegiak ezkerrez. Elortz. Kantzardian botea. Apestegaren pelotaka da ona da. Elortzek zeitik. Apestegia. Bosterritik Elortz. Apestegiak eskuminez eman, bikaina pelotaka da. Ezkerrez Elortzek eraman. Oian Etxeberria. Ezkerrez zabalda moztu antzeman dio. Apestegia segin hartzen da atzeratu. Arrimatu. Elortzek eraman. Etxeberria den pelotaka datzera. Elortzek eskuin boleaz aurre eraman. Atzera Oian Etxeberriak Apolazak eraman. Oianek atzeratu. Bi urniak atzeraka pelotaren bila. Boleaz eraman duena Apolazak. Txokan utzi. Azte pelota utzi duen. Oian Etxeberriak eta egindako tanto bikaina. Ez dakitoz, behaz muturre baten kolpe hartu duen. 16 eta 11. Eta latzai nire. Egindako 11 tanto. Ez da bezki, Latzai da joatzen. Latzen nahi da, eta ematen da kariri zahala bilatu. Zen, utxen. Bestegiare dominatzen nahi da, eskubiz. Ibiziatea eskutik pelota. Hortzei rebotetik atea bedauko. Paulatzak nahiko pelota ekarritu zailak. Salto inez ezker boleaz eta defentsan urdinak eta gorrik ataken. Oraindik asko falta da, noski. Lehen partidua bukatzeko, 16 eta 11 daude. Baina bitxia litzake, batetik Liziaga Balerdik jokautako 3 partiduak irabazi dituzte, eta bestetik Etxeberria Apestegia jokautako 2 irabazi dituzte, hau momentuz irabazi dira, bitxia litzake, bi bikoteak partidurik galduka begiztea finalera. Bakoitza behaien taldeen nagusi izan da, eta final aurrekotan atzore Liziaga eta Balerdik iraz, eta gaur bide hortan dira Etxeberria eta Apestegia. Momentuz bai behintzat. Finalen behintzat hobenak izateia batzutan partidu magalduta beste, baina ikusiko dugu. Momentuz asko falta da. Pelota azkarro zabalera Apestegiak, Elortzek eraman. Apestegia, lauaren gaudetik. Ezkerrez Elortz. Zeitik Apestegia. Elortz ezkerrez. Etxeberria atzean jarriz. Ezkerrez Elortz. Gantxo zabalera Oianek. Ezkerrez Apolazaren pelotak adona da. Apestegiaren boleare bai. Apestegia aputatzen dugu. Ez dute elkarrekin ondo hartu hor jokaldia. Ez. Apolazak aurrera guzelakoan Elortzek jokatuko zuelan Apolazak ez batak eta beste, bigintartean botea eta tanto, 17 eta 11. Aiztio dugu, eman igual Xabiri azkartxokoa juteko, behar baino okerxe egaltzen da eta Elortze gehiak gertu eta ez du, apestegia meritua, bolea latzako. 6 eta utxeko partiela. Eta 7 eta utxeko orain. Txapan goiko. 17 eta 11, sakez egindako lehena. Biatik, txapan baino, eta zulua ikigu egorrik, ez daita 13 eta 11 ofenoteian. 11 egon dira. 11, eta bine 18 eta 11. Aurreko partidan egin Etxeberriari 13 tanto apuntatuko nizken eginda, pelotari galdu gabe. Gaur momentuz, jolen 12 da. Apestegaren pelotaka da oso ona. Tanto. Apestegia nindako da, 19 eta 11. Ondo, eta hau badua, zulu ikaragarria da jolen. Oian partidu ikusizkioten baina antiguan arkiatua amezketan finala galdu, baina zumaian Euren kontra baita baita, bai. Eta finala... Elkarren artean egon gutxitan jokatu zuten 3. partidua, Denak egorrak, Bai. Egon naiz lehen oianen amakin da, esendit amezketan
Beak eukizula eskutan partidua, baina bilak pelea latzeuko zuen. 18 naguntzien, 16 pelea hundi eukizuen. Ikuste dugu, Ezkenen bete izta, Mikel Goñi hemen, Eta Atzo batek galdetzen zion, Mikel Goñi Antigun izan dute da, bai, izan da. Izan da, ez dakarri portea ikusten, jokatzen ere, bai. Jokatzen behin profesionalizatari utzi eta gero, titinekin da. Oendikan jokatzen segitzeu, handikan. Daran behintzat, bai urten zehar ez dakit hiltzean, baina udaran atzeat aurre hiltzean. 19-11. Saka Oian Etxeberriak. Saka atera du. Apezegi izango du bereziki. Gertuko abintzat. Oian Etxeberriak mozu, tanto. Bueno, tanto nik bigarre motzen usiet. Orain bai. Orain Oian Etxeberriak txokoan egindakoa. Orain bai tanto. Nik ez dakit. Irutu zei bigarre moten jasote duen. Neire hemendik ala irutu zait, baina ez dakit, inorra ez dakit jatu, ian behar ez. Baiek ez du eska, berra. Hogeita hamaika. Ez dakit, hemendik atzetikan ez dugu. Bai. Ez gaude tokirik onenean gauzak ondo berizteko, lehen eguneko txaparekin bezala. Ahai. Esakanen, gero ikusi nuen, telebistatik behin bitan, baina hor fiatzen egin, bai Oian Etxeberriak eta Pezegiak esan dakarekin batak eta bestek esan zikutela, Apezegeren pelota txapa izan zen. Bai, zuzenen ala ematezu. Erreboto ondotik elortzek eraman. Apezegeren ezkerka da, barruan da. Motiboleaz eskuinez elortzek, eraman. Ez da txarra Etxeberriaren zoto, gehieta bakarruna egiteko. Jo, atzera elortzek eraman. Txokoan, bikaina. Egindako 14. Oian Etxeberri. Kamilik atanko ikutu. Hogeita bat eta hamaika. Aurreko partiduare hogeita hamaikan gehatu izateian. Berezkoa, partidu gana. Arreta utzeko partidala. Saka atera du Oianek Arbiarrira, elortzek zeitik erantzun. Oianen kantxa zabale da, Polaza zabalela jokatu. Ondo Oian, pelota hori jasoz, eta tanto, begira, bukatu da. Txostekin dio pelota kortxe, eta bukatu zaigu partidua. Aurrekoan bezala, aurrekan urruinak irabazi dute 22 eta 11, orain gorriek irabazi dute 22 eta 11, neurketak 31 minutuko iraupena izan du, estadistikak errepasatzerakoan, Julen, Oian Etxeberriak egindako 15, galdutako 2, 15 ditatik bakarsak ez eginda. Unesak Pezegiak ere sekolako partidua, egindako 4, galdutako 2. Xabier Apalazak 4 egin, 2 pelota galdu, Oier Elortzek egindako 3, galdutako 1, askoz gehiago izan dira. Bai, pareja latza osatu ez, zerritik aurrea, ikusi hamaika tanto segida Apezegiak dominatu du, eman indio, ere bai, eta Oian Etxeberriak bukatzen da ikusi dugu ez, 15 tanto ditu, eta defenditu ere bai, eta Messi eta irazi begorrik. Polita galitu daba, hemen ere finala, pentsa, Oiartzu Arrata Astigartarra elkarren kontra aurrean, eta atzean, bi nafar, Apezegia eta Balerdi, polita galitu da. Bai. Hain arten pikia guko pike sanu anoski, baina, bai, seguru. Denak baiko ingurun dabiltzan pelotarik, batzuk debutatzea, bestek igual biden, hortxe dabiltza denak, eta ikusiko dugu, lan baten ikusiko dugu bertzea ateatzean, partidu politia eskaintzeuen denak gozatzeuen, da, bai. Julen Alberdi, eskerrik asko, larun batean emetxe izango dugu elkarren berri. Inaki ikusiko dugu lan baten. Eskerrik asko, ni protagonisten bilabertze kontatzen diguten, garaipena Oian Etxeberriak eta Onesak Pezegiak, neurketak 3 berdinketa izan ditu, 5 9 eta 11 izan dute, Polazak eta Elortzek 3 tantoko errenta ere, 9 eta 6, baina honen beste egun handia gelditzen zaigu. Datorren larun batean, 11-etatik aurrera finalak, orain protagonistek zar diote. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loiola gara.
une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loiolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loiola, bizitzeko espazioak. Irabazetako batek gurekin, listoia egunetik egunera gorago jartzen ari gena eta markak hausten. 15 tanto eginda, jokoan 14 sakearekin bat guztira 15 oian zorionak. Bai, eskerri asko. Eharra ez, 15 tanto, sonantzun bezala, ondo, alde hortatik, baina hoxe, justu torrenaz eskubilakin, eskubila partia asko, ja udara bukaera, bakizu ja nabitza neki ere bai, baina ez nik uste gaur unaxen laguntza ze bai osongi biligela bileke eta gusto irazita. Rato txar bat ere pasatu duzu, egon zerete galtzen berazita zeio gerezpali manango, baina bere alda buelta eman diozu eta ja ez du partidak aitzakiarik izan. Bai ez, nik esan nuke bilek ondo hasi gela, apez eta bilek ondo sartu gela partiduan, hor nik uste taka bat ate dugula. Jo ez dakit, geho pelotare bizixo ate dute, eta harekin elorz hasi asmatzen, bateko bipa eta bertzen zabalen nila erengin zeine. Albotikan jontzen aldi dena tanto jentzian, da pixkat hortxe ez, pixkat desesperatuan zein gehala irutzait. Baina hortxe, geho betzi hortatik lortu dugu, berriz partion sartu, eta aurra teatzea eta guztua. Askorentzat finalean sartik izaten importantea, zuia ohituta zaude, finaletan egoten hemen, galtzen ere bai. Aurtengoan, 3. beharko ote du. Bai ez, moengo suertezo zehaz lortu izan dut finaletan sartzia, suerte txarrezo biletan galdu, baina oain beste 3. final bat, ilusio berdinakin ondilo torriko gea, gogo gehiokin, eta hoxe finala oso gorrokiko dugu, atzo ikusi genuen ez, Lizeaga eta Balerdi zenolako bize zen, indarra sobran, eta hoxe oso partio gorrokiko dugu, baina gu gure etorriko gea eta partio txunga detetzen du. Zuek 3-2 irabazi, Lizeagak eta Balerdik ere 3-2 irabazi dituzte, baina zema pelotari den galtzen Lizeaga partidutan, atzo ere ez dakit 8 edo beratzi zema galdu zuten, baina irabazi. Bai ez, arena ikaragarria da, askotan haitzen da ez, Lizeaga 10 galdu, baina irabazi. Eta arenaek errestasuna zekak, beste potentziala zekak, indarra zekak, eta margen hoizekak ez. Nik uste guk betzi tanto galdu ezkeo 10 ere tanto ezken ituzkela ingo, baina arek intea desin itxemai du, eta errestasuna zekak eta arengatik arek betzi galdu, baina irabazi. Esan duzu, udan partidu asko, nekea ere bai, hemendik larun batera, zerbait badokazu edo? Bihar, Zumaian finala. Bihar finala? Bai, bihar justo pareja galderantziz, nita elorz, Beitia eta Pestegia. Gaur Peste egin pareja eta bihar kontrarria, así que ez doa. Bueno, seguro nik ere larun batean antzemango da, nekea, baina irabazen da bihar gutxiago antzemango da, za? Dudik gabe, bihar irabazi ezkeo, irabazi eta nekea gutxen abaitzea, galduta gehixio, baina zeike dugu. Eskerrik asko, Jan, zorionak. Eskerrik asko zuri. Baza kontatzen digun. Unaxek. Unax. Unax, zorionak. Ni esker. Sekolako partida jokatu duzu. Beti, hemen erretzago izaten da aurrelaria nabarmentzea, oienekin komentatzen nuen, egindako 15 tanto, baina zuk ere sekolako partida egin duzu, 4 tanto egin dituzu, ezin zaizu gehiago eskatu. Ondo defenditu, eraso egin mertzenan ere bai eman. Bai ez, gaur nik uste 3 partiotik gustora jolastutena eta hoekina gaur izan da ez. Ezkenean errexago da ez, 2 partio gaut eta gero ere 3. hobeki jogatzea, baina bai, ezkenean gaur gustora, ez dugu faiatu beste aurreko partiutan bezain beste eta gustora. Momentu txarrik ez dut esango pasatu duzuenik, baina gontzerate 3 tantuz galtzen, ematen zuen burruka gehiago zela, baina bigarren partean oso nagusi izan zerate. Bai, ongi hasi gara, gero beraien pilota atera dute, pixota biziago zena, eta hor asko asmatu dute beraiek ez, nik uste beraien meritu bat izan dela hor. Baina gero gure pilatera dugu pixkat baju gozena, eta horrekin elortzere inkomodo ikusten ginen, eta gero ongi, oianek ere asko asmatu da aurrean, eta gustora. Txapelketa zerakoan komentatzen genuen, bi anaiok hementxe, eta ona litzakera finalera jagatzea, eta bai, ia ematen zuen ezinezkoa zela, baina aitaren bozerako bai, amaren bozerako seguru biok finalean egotea.
Bai, ez, firmatuko ginen ez, hasi ginen txapelketa biek finalen egotea, eta bai, oso gustora, eta orain zer moduz, baten bentat irabazten du finala. Bihar Zumaian aurrena. Bai, bi egun segidan jokatzea tokatu zaiku, baina bueno, bihar ere finala da, eta gustora joango gara jokatzera. Bueno, zuk edo janak bietako batek bizet irabaziko zu, irabazleari gauzak erruztuko zaizkia hemen larun baterako. Bai, bueno, txapelketa elkarrekin nahi gara, bihar kontran ez, esan duzun bezala, eta bueno, bihar aurkarek izango gara, lagunak izango, baina bueno, hobeenak irabaziko. Eskutatik eta ondo? Bai, ongi, azkiari ongi eta gustora. Bueno, zorionak. Mi esker. Bueno, bi irabazleak gurekin izan ditugunak, eta honen bestez, datorren larun baterako finalak errepasatuko ditugu. Goizeko 11:00. Emakumezkoen finala Arraiza Gaminde, Salsamendi Agirre, Ramirez Apeztegia Promesatan, Ibarra Kanseko, eta elitean Liziaga eta Balerdi, Etxeberria eta Apeztegiaren kontra. Datorren larun batean, esan dut finalak 11:00, takilak lehenxeago irekiko dira, baina kontuz takilara garaiz etortzeak ez du esan nahi, sarrera lortuko zuenik, sarrera gutxi izango direlako eta badaki delako hainbat lagun goizeko 7:00 etorriko direla. Sarrarik ez baduzu lortzen, lasai. Gu hemen izango gara goizeko 11:00 gutxetetik aurrera, eta hemengo guztia kontatuko dizuegu. Agur bero bat, datorren larun bat arte, eta eskerrak beti bezala zintzo film lanean aritu zaizkigun Manes Crespo, Ander Etxenike, Iñaki Etxenike, eta Bizela Bian hori. Datorren larun bat arte. Gabon!